Abrahamen eta Daviden ondorengo den Jesus Mesiasen arbasoen zerrenda. Abrahamek Isak sortu zuen, Isakek Jakob, Jakobek Juda eta honen anaia. Judak Fares eta Zara, Tamarrengandik, Faresek Esrom, Esromek Aram. Aramek Aminadab, Aminadabek Nason, Nasonek Salmon. Salmonek Boz, Rabengandik, Bozek Obed, Rutengandik, Obedek Jese. Eta Jesek David erregea. Davidek Salomon sortu zuen Uriasen emazte izanarengandik. Salomonek Roboam, Roboamek Abia, Abiak Asaf. Asafek Josafat, Josafatek Joram, Joramek Osias. Osiasek Joatam, Joatamek Akaz, Akazek Ezekias. Ezekiasek Manases, Manasesek Amon, Amonek Josias. Eta Josiasek, Jekonias eta honen anaiak, Israeldarrak Babiloniara erbesteratu zituzten garaian. Babiloniako erbestealdiaren ondoren, Jekoniasek Salatiel sortu zuen, Salatielek Zorobabel. Zorobabelek Abiud, Abiudek Eliakim, Eliakimek Azor. Azorrek Sadok, Sadokek Akim, Akimek Eliud. Eliudek Eleazar, Eleazarrek Matan, Matanek Jakob. Eta Jakobek Jose, Mariaren senarra eta Mariagandik jaio zen Jesus, Mesias deritzana. Ona, beraz, zenbat gizaldi guztira. Abrahamengandik Davidengana 14. Davidengandik Babiloniako erbestealdira beste 14. Eta Babiloniako erbestealditik Mesiasengana beste 14. Jesus Mesiasen sortzea honela gertatu zen. Maria, Jesusen ama, Joserekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Eta, elkarrekin bizitzen hasi aurretik. Haurdun gertatu zen Espiritu Santuaren egitez. Jose, Mariaren senarra, gizon zuzena zen, ez zuen ura salatu nahi, eta isilean uztea erabaki zuen. Asmo horrekin zebilela. Jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan eta esan zion. Jose, Daviden ondorengoa. Ez izan beldurrik Maria zeure emaztetzat hartzeko. Harengan sortua Espiritu Santuarengandik baitator. Do not be afraid to take Mary home as your wife. Because what is conceived in her is from the Holy Spirit. Semea izango du, eta zuk Jesus ezarriko diozu izena, berak askatuko baitu bere herria bekatuetatik. Because he will save his people from their sins. Hau guztia, jaunak profetaren bidez esana bete zedin gertatu zen. Ara, Virginak haurdun gertatu eta semea izango du. Eta Emmanuel jarriko dio izena. Emmanuel izenak, jainkoa gurekin, esan nahi du. Esnatzean, jaunaren aingeruak agindua egin zuen Josek eta Maria emaztetzat hartu zuen. Eta ez zuten ezkontza harremanik izan. Mariak semea izan zuen arte. Eta Josek Jesus izena ipini zion.
Jesus Judeako Belen herrian jaio zen. Herodes erregearen garaian. Jesus jaio ondoren. Sortaldeko jakintsu batzuk azaldu ziren Jerusalemen. Galdezka, non da juduen errege jaio berria. Haren izarra ikusi dugu sortaldean eta gurtzera gatoz. Berri honekin larritu egin zen Herodes erregea, baita Jerusalem hiri osoa ere. Orduan, herriko apaizburu eta lege maisu guztiak bildu eta Mesias non jaiotzekoa zen galdetu zien. Haiek erantzun zioten, Judeako Belenen honela idatzi baitzuen profetak. Eta zu, Judako Belen, ez zara, ez, Judako hirietan txikiena, zuregandik aterako baita buruzagia, Israel nire herria gobernatuko duena. Orduan, Herodesek, jakintsuak isilean deiturik, izarra noiz agertu zitzaien jakin zuen zehatz. Gero, Belenera bidali zituen. Esanez, zoazte eta jakin zuzen aurraren berri eta, aurkitu ondoren, adierazi niri, ni ere gurtzera joan nadin. After they had heard the king, they went on their way, and the star they had seen in the east went ahead of them, until it stopped over the place where the child was. Erregearen hitz hauek entzunik, abiatu egin ziren. Bidean, sortaldean ikusitako izarra agertu zitzaien eta biziki poztu ziren. Izarra aurretik joan zitzaien, aurra zegoen toki gainean gelditu arte. Etxean sarturik, aurra ikusi zuten Maria bere amarekin eta, auspezturik, gurtu, ondoren, beren kutsatiak zabalduz, esku erakutsiak eskaini zizkioten. Urrea, intzentsua eta mirra. Gero, Herodesengana ez itzultzeko oharra ametsetan harturik. Beste bide batetik itzuli ziren beren herrialdera. Jakintsuek alde egin ondoren. Jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Joseri eta esan zion. Jaiki, hartu aurra eta ama, eta zoaz iesi Egiptora. Egonan nik esan arte. Aurraren bila ibiliko baita Herodes. Ilarazteko. Hartu zituen, beraz, Josek aurra eta ama gauez, eta Egiptora alde egin zuen. Han bizi izan zen. Herodes hil arte. Horrela, jaunak profetaren bidez esana bete zen. Egiptotik etortzeko dei egin nion neure semeari. Herodes erregea, jakintsuek engainatu egin zutela oharturik. Biziki haserretu zen, eta Belenen eta inguruetan 2 urtez azpiko haur guztiak hiltzeko agindu zuen. Jakintsuek adierazitako denbora kontuan harturik.
Honela bete zen Jeremias profetak esana. Entzun, haieneak eta negar saminaraman. Rakel ari da bere aurrengatik negarrez. Ez du kontsolatu nahi, ez baitira bizi. Rachel weeping for her children and refusing to be comforted because they are no more. Herodes hil ondoren, Joseri jaunaren aingerua agertu zitzaion ametsetan Egipton. Eta esan zion, jaiki, hartu aurra eta ama, eta zoaz Israelera, hilak baitira aurra hil nahian zebiltzanak. For those who are trying to take the child's life are dead. Hartu zituen Josek aurra eta ama eta Israelera joan zen. And went to the land of Israel. Baina jakin zuen Herodesen ordez honen seme Arkelao zegoela Judean errege. Eta beldurra sartu zitzaion hara joateko. Eta, ametsetan adierazi zitzaiolarik. Galileara jo zuen. Eta Nazaret izeneko herrian jarri zen bizitzen. Horrela bete zen jainkoak profeten bidez esana. Nazaretarra esango diote. A Nazarene. Garai hartan agertu zen Juan bataiatzailea Judeako basamortuan honela hotz eginez. Saying, Biozberri zaitezte, gainean baituzue jainkoaren erregetza. Joan honi buruz esan zuen. Hain zuzen, Isaias profetak. Ahots bat oihuka ari da basamortuan. Prestatu bidea jaunari. Zuzendu bideskak ari. Make straight paths for him. Joanek gamelu ilezko jantzia zuen soineko eta larruzko uala gerriko. Eta matxinsaltoak eta basaestia zituen janari. was locusts and wild honey. Jerusalem hiriko, Judea osoko eta Jordan inguru guztiko jendea harengana joaten zen. Eta, beren bekatuak aitortzen zituztela, Joanek bataiatu egiten zituen Jordan ibaian. Fariseo eta saduzear askori, bataiatzera zetozela ikustean. Honela esan zien Joanek, zugekumeok, nork esan dizue gainean duzuen haserre zigorrari ihes egingo diozuela. Ager ezazue zuen jokabideaz biozberrituak zaudetela. Eta ez pentsa nahikoa duzuenik Abrahamen ondorengo gara, esatea. Egia esan, honako harri hauetatik ere atera ditzake jainkoak Abrahamen ondorengoak. Prest dago aizkora zuhaitza ondotik jotzeko. Fruitu honik ematen ez duen zuhaitz oro moztu eta sutara botako da. To the fire. Nik urez bataiatzen zaituztet biozberri zaitezten. Baina nire ondoren datorren ani baino altsuago da. Eta ni ez naiz inorari oinetakoak erantzteko ere. Horrek Espiritu Santuaz eta zuz bataiatuko zaituzte. And with fire. Eskuan dauka sardea, eta garia garbitzera doa. Alea mandioan jasoko du. Lastoa, ordea, inoiz itzaliko ez den sutan erreko. And burning up the chaff with unquenchable fire.
Jesus Galileatik Jordanera etorri zen, Joanengana, honek bataia zezan. baptized by John. Joanek ez zion utzi nahi eta esan zion, neu naiz zuk bataiatu beharrekoa, eta zu zatoz niregana. And do you come to me? Baina Jesusek erantzun zion. Uztazu orain, honela bete behar baitugu osoki jainkoaren nahia. Orduan, amore eman zuen Joanek. Then John consented. Bataiatu eta berehala, Jesus uretatik irten zen. Hortan, zerua zabaldu zen. Eta jainkoaren espiritua ikusi zuen Jesusek uso tankeran jaisten eta beregana etortzen. Descending like a dove and lighting on him. Eta mintzo hau etorri zen zerutik, hau da nire semea, nire maitea, berau dut atsegin. Whom I love. With him I am well pleased. Orduan, espirituak basamortura eraman zuen Jesus, deabruak tenta zezan. By the devil. Berrogei gau eta berrogei egunez egon zenan, barau eginez, eta azkenik gozetu egin zen. Hurbildu zitzaion. Orduan, tentatzailea eta esan zion. Jainkoaren semea zarenez. Agindu harri hauek ogi bihurtzeko. Jesusek erantzun zion. Liburu santuetan idatzia dago. Gizakia ez da ogiz bakarrik bizi. Baizik jainkoak esaten duenetik bizi da. Ondoren, deabruak hiri santura, Jerusalemera, eraman zuen eta tenpluaren goreneko ertzera jasorik. The temple. Esan zion, jainkoaren semea zarenez. Bota zeure burua behera. Idatzia baitago. Bere aingeruei aginduko diezu zaintzeko. Eta besoetan eramango zaituzte. Harriekin estropezu egin ez dezazun. So that you will not strike your foot against a stone. Baina Jesusek erantzun hau ere idatzia dago, ez tentatu jauna, zeure jainkoa. Lord your God to the test. Berriro, deabruak hartu eta mendi garai batera eraman zuen. Munduko erreinu guztiak beren handi ederrean erakutsi. Eta esan zion, hori guztia emango dizut, auspezturik gurtzen banauzu. Bow down and worship me. Jesusek, orduan, alde hemendik, Satanas, idatzia baitago, adoratu jauna, zeure jainkoa, eta bera bakarrik gurtu. Orduan, deabruak utzi egin zuen eta aingeruak etorri zitzaizkion zerbitzatzera. Joan bataiatzaileak kartzelan sartu zutela jakitean, Galileara joan zen Jesus. To Galilee. Baina Nazaret utzirik, Zabulon eta Neftaliren lurraldean jarri zen bizitzen. By the lake. Aintzira bazterrean dagoen Kafarnaum herrian. Horrela, jainkoak Isaias profetaren bidez esana bete zen. Isaiah. Zabulonen lurraldea eta Neftaliren lurraldea. Itsasondoko bidea, Jordanez arantzko lurraldea, Gentilen Galilea. The way to the sea along the Jordan. Galilee of the Gentiles. Ilunpetan zegoen herriak argi handia ikusi du. Itzalpean bizi zirenei argiak egin die distira. In the land of the shadow of death, a light has dawned. Une hartatik hasi zen Jesus honela hotz egiten. Bioz berri zaitezte, gainean baituzue jainkoaren erregetza. Is near. Jesusek, Galileako aintzira bazterrean zehar zebilela.
Bi anaia, Simon, Pedro deitua, eta Andres, ikusi zituen, sarea uretara botatzen. Arrantzaleak baitziren. Jesusek esan zien, zatozte nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. and I will make you fishers of men. Haiek, besterik gabe, sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Aurrerago, beste bi anaia ikusi zituen. Santiago eta Juan, Zebedeoren semeak, aitarekin ontzian sareak konpontzen, eta dei egin zien. Preparing their nets. Jesus called them, Haiek, ontzia eta aita utzirik, jarraitu egin zioten. boat and their father, and followed him. Jesus Galilea guztian barrena ibili zen. Hango sinagogetan irakasten. Jainkoaren erregetzaren berri ona hotz egiten zuen eta herriko gaitz eta eritasun guztiak sendatzen. Siria guztian zabaldu zen Jesusen entzutea. Edozein gaitz edo oinazek jotakoak. Deabrudun, epileptiko naiz elbarriak. Eramaten zizkioten. Eta hark sendatu egiten zituen. Seizures and the paralyzed, and he healed them. Jende talde handiek jarraitu zioten alde guztietatik. Galilea, Dekapolis, Jerusalem eta Judeatik eta Jordanez beste aldetik. Jendetza ikusirik, Jesus mendira igo zen. Eseri eta ikasleak hurbildu zitzaizkion. The disciples came to him. Orduan, honela hasi zitzaien irakasten. Zorionekoak bihotzez behartzu direnak, haiek baitute jainkoa errege. For theirs is the kingdom of heaven. Zorionekoak negarrez daudenak, haiek baititu jainkoak kontsolatuko. Zorionekoak bihotz gozokoak, haiek baitira jabetuko jainkoak hitzemandako lurraz. Zorionekoak jainkoaren nahia betetzeko goze egarri direnak, haiek baititu jainkoak haseko. For righteousness. For they will be filled. Zorionekoak errukitsu direnak, haiek baititu jainkoak erruki izango. For they will be shown mercy. Zorionekoak bihotz garbiak, haiek baitute ikusiko jainkoa. For they will see God.
Zorionekoak bakegileak, haiek baititu jainkoak seme alabatzat hartuko. For they will be called sons of God. Zorionekoak jainkoaren nahia betetzeagatik erasotuak, haiek baitute jainkoa errege. For theirs is the kingdom of heaven. Zorionekoak zuek, niregatik madarikatuko zaituztetenean. Erasoka eta gezurrez gaizki esaka erabiliko zaituztetenean. Falsely say all kinds of evil against you because of me. Poz zaitezte eta alaitu. Handia izango baita zuen saria zeruan. Zuen aurreko profetak ere alaxe erabili zituzten. Persecuted the prophets who were before you. Zuek zarete munduarentzat gatza, baina gatza gezatzen bada. Nola gazitu berriro. Ez du jadanik ezertarako balio. Botatzeko baizik eta jendeak zapaltzeko. Anything except to be thrown out and trampled by men. Zuek zarete munduarentzat argia. Ezin daiteke eskuta mendi gainean dagoen hiria. Kriseilua ere ez da pizten ontzipean ipintzeko. Argimutilaren gainean baizik. Etxeko guztiei argi egiteko. And it gives light to everyone in the house. Era berean, zuen argiak denen aurrean egin behar du argi. Zuen egintza onak ikusiz. Zeruko zuen aita goretz dezaten. Praise your Father in heaven. Ez uste izan Moisesen legea edo profeten esanak huts bihurtzera etorria naizenik. Ez naiz huts bihurtzera etorri. Beren betera eramatera baizik. Zeren eta benetan diotsuet. Zeru lurrek dirauten bitartean legearen hitz batek edo zeinurik txikienak ere ez du baliorik galduko. Dena bete arte. Will by any means disappear from the law until everything is accomplished. Beraz, agindurik txikienetako bat hausten edota hausten irakasten duena. Txikien bezala hartuko du jainkoak bere erreinuan. Betetzen edota betetzen irakasten duena. Ordea, handitzat hartuko du jainkoak bere erreinuan. Will be called great in the kingdom of heaven. Ara zer diotsuedan. Jainkoaren nahia lege maizuek eta fariseoek baino hobeki betetzen ez baduzue. Ez zarete sartuko jainkoaren erreinuan. The kingdom of heaven. Badakizue legean aurrekoei agindu zitzaiena ez hil inor eta hiltzailea kondenatua izango da. Not murder. And anyone who murders will be subject to judgment. Nik, berriz, hau diotsuet, bere senidearekin haserretzen dena kondenatua izango da. Bere anaia iraintzen duena biltzar nagusian kondenatua izango da. Eta hitzez mintzen duena, infernuko sutara kondenatua izango da. Responsible to the Sanhedrin. But anyone who says, "You fool," will be in danger of the fire of hell. Beraz, aldarean zeure oparia eskaintzerakoan. Zure senideak zure kontra zerbait baduela gogoratzen bazaizu. Brother has something Utzi opariaan, aldare aurrean, eta zoaz lehenbizi senidearekin bakeak egitera. Itzuli gero zeure oparia eskaintzera. come and offer your gift. Konpon zaitez lehenbaien zeure etsaiarekin. Berarekin auzitegira zoazen bitartean. Bestela, epailearen eskuetan jarriko zaitu eta epaileak ertzainaren eskuetan. Eta kartzelara botako zaituzte. And you may be thrown in Benetan diotsut ez zara handik aterako azken txanpona ordaindu arte. the last penny. Badakizue legean agindua ez egin adulteriorik. Not commit Nik, adultery. berriz, hau diotsuet, emakume ezkondu bati irrikaz begiratzen dionak. Egin du jadanik adulterioa bere bihotzean. In his heart. Eskuineko begia galbide bazaizu. Atera eta bota zeuregandik urruti. Hobe duzu gorputz atal bat galdu. Oso osorik infernura jaurtia izan baino. Your whole body to be thrown into hell. Eskuineko eskua galbide bazaizu. Moztu eta bota zeuregandik urruti. Hobe duzu gorputz atal bat galdu. Oso osorik infernura joan baino. Of your body than for your whole body to go into hell. Legeak agindua du beste hau ere, bere emaztea uzten duenak eman diezaiola dibortzio agiria. Nik, berriz, hau diotsuet, bere emaztea uzten duenak. Legearen kontra elkartuak ez badira behintzat.
adulteriora bultzatzen du emaztea, eta utzitako emakume horrekin ezkontzen denak adulterio egiten du. Badakizue legean aurrekoei agindu zitzaien beste hau ere. Ez egin gezurrezko zinik, eta bete jaunari egindako zinak. Nik, berriz, audiotsuet, ez egin inolako zinik, ez zeruarengatik, jainkoaren tronua baita. Ez lurrarengatik, haren oin aulkia baita, ezta Jerusalemengatik ere, errege handiaren hiria baita. Ez egin zinik zeure buruarengatik ere, ez baitezakezu zeure ie bakar bat ere zuri edo beltz bihur. Esan ezazue, bai, bai denean, eta ez denean, gainerakoa gaiztoarengandik dator. Badakizue legean agindua, begia begiaren ordain, hortza hortzaren ordain. Nik, berriz, audiotsuet, gaizkileari ez gaizki erantzun. Bestela baizik, eskuineko masailean jotzen zaituenari eskaini beste masaila ere. Soinekoak entzeko auzitara eraman nahi zaituenari eman soingainekoa ere. Norbaitek kilometro bat egitera behartzen bazaitu egin bi berarekin. Eskatzen dizunari eman eta dirua usteko eskatzen dizunari ez ukatu. Badakizue legean agindua, maitatu lagun urkoa eta gorrotatu etsaia. Nik, berriz, audiotsuet, maitatu etsaiak eta egin otoitz pertsegitzen zaituztetenen alde. Horrela, zeruko zuen aitaren egiazko seme alaba izango zarete. Hark zintzoentzat eta gaiztoentzat ateratzen baitu eguzkia. Eta zuzenentzat eta zuzengabeentzat isurtzen euria. Izan ere, maite zaituztetenak bakarrik maite badituzue. Zer sari zor zaizue. Zergalariek ere ez aldute beste horren beste egiten. Eta zeuen senideak bakarrik agurtzen badituzue. Zer egiten duzue berezirik. Gentilek ere ez aldute beste horren beste egiten. Izan zaitezte, bada, guztiz onak, zeruko zuen aita guztiz ona den bezala. Ez egin gero zuen erlijio bete beharrak jendaurrean. Jendeak ikus zaitzaten. Horrela, ez duzue saririk jasoko zeruko zuen aitaren gandik. Beraz, limosna egitean, ez ibilituruta joka. Itxurazaleek sinagogetan eta kaleetan egin ohi duten bezala. Jendearen txaloak irabazteko. Benetan diotsuet, hartua dute beren ordaina. I tell you the truth, they have received their reward in full. But when you give to the needy, Zuk limosna egitean ez beza jakin zure eskerrak zer egiten duen eskuina. Horrela, zure limosna eskutuan geldituko da. Eta eskutukoa ere ikusten duen zeure aitak emango dizu ordaina. Otoitz egitean, ez egin itxurazaleek bezala. Gogoko dute sinagoga eta plazetan zutik otoitz egitea. Jendearen agerian, benetan diotsuet, hartua dute beren ordaina. Zu, ordea, otoitz egiteko, sar zaitez zeure gelan, itxi atea eta egin otoitz eskutuan dagoen zeure aitari. Eta eskutukoa ere ikusten duen zeure aitak emango dizu ordaina. Otoitz egitean, ez ari esan eta esan. Gentilek ohi duten bezala, uste baitute beren hitz jarioari esker entzungo diela jainkoak. Ez izan horien antzeko, bai baitakizuen aitak zeren beharra duzuen, zuek eskatu baino lehen. Zuek, egizue otoitz honela, gure aita zerukoa, agertu santu zeure izena. in heaven, hallowed be your name.
Etorrarazi zeure erregetza, betearazi lurrean zeure nahia, zeruan betetzen den bezala. Emaguzu gaur egun honetako ogia. Eta barkatu gure erruen zorra, guk ere gure zordunei barkatu diegunez gero. Ez utzi guten taldian erortzen eta gorde gaitzazu gaiztoaren gandik. Izan ere, besteei beren hutsegiteak barkatzen badizkiezue. Zuei ere barkatuko dizkizue zeruko aitak. Baina besteei barkatzen ez badizkiezue. Zuei ere ez dizkizue barkatuko zuen hutsegiteak zeruko aitak. Barau egitean, ez zaitezte ager kopetilun. Itxurazaleek ohi duten bezala. Aurpegia itxusten dute. Barau egiten dutela jendeari azaltzeko. Benetan diotsuet, hartua dute beren ordaina. Zuk, ordea, barau egitean, igurtzi lurrin gozoz burua eta garbitu aurpegia. Zure barauaz jendea ohar ez dadin. Ezkutuan dagoen aita baizik. Eta ezkutukoa ere ikusten duen zure aitak emango dizu ordaina. Ez pilatu mundu honetan zuen aberastasunak. Zitzak eta erdoiak jaten baitituzte hemen. Eta lapurrak etortzen harrapatzera. Pilatu zeruan zuen aberastasunak. Han ez baititu ez zitzak. Ez erdoiak jaten. Ezta lapurrak harrapatzera joaten ere. Zeren, zure aberastasuna non, zure bihotzaan. Begia da gorputzari argi egiten dion kriseilua. Begia onik baduzu. Zure gorputz osoa argitan ibiliko da. Begia gaixo baduzu. Ordea, zure gorputz osoa ilunpetan ibiliko da. Beraz, zeure barruan argi behar lukeena iluna bada. Azer ilunpea zurea. Ezin da inor bi nagusiren morroi izan. Izan ere, bata gorroto izango du eta bestea maite. Edota batari men egingo dio eta bestea begitan hartuko. Ezin zaitezkete jainkoaren eta diruaren morroi izan. Horregatik diotsuet, ez kezkatu bizitzeko zer jan edo edango. Edota gorputza zer ez gantziko. Ez ote da bizia janaria baino gehiago. Eta gorputza jantzia baino gehiago. Begira aireko hegaztiei, ez dute ereiten, ez uztarik biltzen, ez mandioan pilatzen. Hala ere, zeruko zuen aitak janaritzen ditu. Ez ote duzue horiek baino askoz gehiago baliozuek. Asko arduratu arren, zuetako nork luza lezake bizitza apurtxo bat ere. Eta jantziaz, zertan kezkatu, begira nola azten diren loreak zelaietan. Ez dira lanean penatzen. Ez dute iruten. Baina, egia esan, Salomon bera ere, bere ospe guztian ezen jantzten horietako baten pare. Beraz, gaur belardian dagoen eta bihar sutan erreko den belarra jainkoak horrela jantzten badu. Ez ote askoz gehiago zuek. Sinesmen gutxiko. Ez kezkatu, bada, zer jango, zer edango, zer jantziko duzuen pentsatuz. Fedegabeak arduratu ohi dira horiez guztiez. Baina zeruko zuen aitak badaki horren guztiaren beharra duzuena. Ardura zaitezte. Batez ere, jainkoaren erregetzaz eta haren nahia betetzeaz. Eta beste hori guztia gehigarritzat emango dizue jainkoa. Ez arduratu, bada, biharko egunaz. Biharkoak ere ekarriko baitu bere ardura. Aski ditu egun bakoitzak bere burua ustea. Ez gaitzetsi inor, jainkoak ere ez zaitzaten gaitzetz. Izan ere, zuek besteak nola epaitu. Hala epaituko zaituzte jainkoak. Eta zuek zein neurriz neurtu. Neurri beraz neurtuko zaituzte jainkoa.
Nola ikusten duzu senidearen begiko lasto izpia eta zeure begiko agazo hartzenez? And pay no attention to the plank in your own eye. Eta nola esan diezaiokezu senideari. Utzi begian duzun lasto izpia ateratzen. Zuk zeurean aga duzula. When all the time there is a plank in your own eye. You hypocrite. Itxurazale hori, kendu lehenengo zeure begitik aga. Eta orduan ikusiko duzu garbi. Senidearen begitik lasto izpia ateratzeko. Ez eman txakurrei gauza sakratuak. Zeuen kontra itzuli eta zatika ez zaitzateten. Ez bota txerriei zuen harri bitxiak. Hankapean erabil ez ditzaten. Them under their feet and then turn and tear you to pieces. Eskatu eta emango dizue jainkoak, bilatu eta aurkituko duzue, joatea eta zabalduko zaizue. Seek, and you will find. Knock, and the door will be opened. Zeren eskatzen duenak hartu egiten baitu. Everyone Bilatzen duenak aurkitu. Eta atea jotzen duenari zabaldu egiten baitzaio. he who seeks finds, and to him who knocks, the door will be opened. Zuetako norbaitek, semeak ogia eskaturik, harria emango ote If son dio. asks for bread, we'll give him Edo, a stone. arraina eskaturik, sugea emango ote dio. We'll give him a snake. Beraz, zuek, gaiztoak izanik, seme-alabei gauza onak ematen baldin badakizue. Zenbatez areago ez dizkie zeruko zuen aitak gauza onak emango eskatzen dizkiotenei. Honela bada, besteek zuei egitea nahi zenuketen guztia. Egin zuek ere besteei. Horretan datza liburu santuek irakatzia. Would have them do to you. For this sums up the law and the prophets. Sar zaitezte ate estutik. Zabala baita ondamenerako atea eta lasaia bidea. Eta asko dira hortik doazenak. The road that leads to destruction, and many enter through Baina bai estua dela bizirako atea eta meharra bidea eta gutxi dira aurkitzen dutenak. that leads to life. And only a few find it. Kontu sasi profetekin. Ardi larruz jantzirik badatozkizue ere, 8 harrapari dira barrutik. To you in sheep's clothing, but inwardly they are ferocious. Beren egintzetatik antzemango diezue. Elorritik biltzen ote da mahatxik edo gardutik pikuri. Do people pick grapes from thorn bushes, or figs from thistles? Zuhaitz onak fruitu ona ematen du eta zuhaitz txarrak fruitu txarra. But a bad tree bears Zuhaitz onak ezin du fruitu txarrik eman, ezta zuhaitz txarrak ere fruitu onik. and a bad tree cannot bear Fruitu onik ematen ez duen zuhaitza moztu eta sutara botatzen da. fruit is cut down and thrown into the fire. Beraz, beren fruituetatik antzemango diezue sasi profetei. Will recognize Ez da aski niri, jauna, jauna, esatea, jainkoaren erreinuan sartzeko. Zeruko nire aitaren nahia behar da egin. the will of my Father who is in heaven. Epai egunean askok esango didate. Jauna, jauna, ez ote genuen zure izenean hitz egin eta zure izenean deabruak bota eta zure izenean mirari asko. Egin. Baina nik erantzungo diet, ez zaituztet inoiz ezagutu, alde niregandik, gaizkileo. Away from me, you evildoers. Beraz, nire hitz hauek entzun eta betetzen dituena. Etxe arkaitz gainean eraiki zuen gizon zuhurraren antzekoa da. Practice is like a wise man who built his house on the rock. Euri jasak izan ziren. Uholdeak etorri, mendebalak jo, eta etxeari eraso zioten. Baina ez zen erori, oinarriak arkaitzean zituelako. Did not fall because it had its foundation on the rock. Nire hitz hauek entzun bai. Baina betetzen ez dituena. Ordea, etxea hondar gainean eraiki zuen gizon zentzugabearen antzekoa da. Who built his house on
Euri jasak izan ziren. Uholdeak etorri, mendebalak jo, eta etxeari eraso zioten. Eta erori egin zen eta dena hondatua gelditu. And it fell with a great crash. Jesusek hitzaldi hau amaitu zuenean, haren irakaspenez txunditurik gelditu zen jende guztia. Nagusitasunez irakasten baitzien eta ez beren arteko lege maisuek bezala. Jesus menditik jaitsi zenean, jende askok jarraitu zion. Legendun bat hurbildu zitzaion eta, aurrean auspezturik, esan zion, jauna, nahi baduzu, garbi nazakezu. If you are willing, you can make me clean. Orduan, Jesusek eskua luzatu eta ukitu egin zuen. Esanez, nahi dut, izan zaitez garbi. Berehala, legena garbitu egin zitzaion. Be clean. Immediately he was cured of his leprosy. Jesusek agindu zion, kontuz gero, ez esan inori, zoaz, hala ere, azaldu apaizaren gana eta eskaini Moisesek agindutako oparia zeure garbitasunaren ezaugarri. Jesus Kafarnaum herrian sartu zenean, erromatar ehuntari bat hurbildu zitzaion. Him asking for help. Erreguka, jauna, elbarri eta oinaze gorritan dut morroia etxean. My servant lies at home paralyzed and in terrible suffering. Jesusek esan zion, neu joango naiz sendatzera. Ehuntariak erantzun zion, jauna, ni ez naiz inorzu nire etxean sartzeko. Aski duzu hitz bat esatea, nire morroia sendatzeko. Servant will be healed. Neuk ere, menpekoa izanagatik. Soldaduak ditut menpean, eta batari joateko agintzen badiot. Joan egiten da, besteari etortzeko agindu eta etorri. Morroiari zerbait egiteko esan eta hala egiten du. Servant do this and he does it. Hau entzutean, harritu egin zen Jesus eta ondoren zetozkionei esan zien. Benetan diotsuet, Israel guztian ez dut aurkitu horrelako sinestedunik. Egia esan, asko etorriko dira sortalde eta sartaldetik. Abraham, Isaak eta Jakobekin jainkoaren erreinuko maikide izateko. Erreinuaren oinordeko zirenak, berriz, kanpora, ilunpetara, botako ditu jainkoak, negarra eta hortzkarraska izango diraan. Ondoren, ehuntariari esan zion, zoaz etxera, eta gerta bekizu sinetsi duzun bezala. Eta ordu hartan bertan sendatua gertatu zen morroia. And his servant was healed at that very hour.
Ondoren, Pedroren etxera joan zen Jesus eta haren amaginarreba oheratua aurkitu zuen sukarrez. Jesusek eskua hartu zion eta sukarrak alde egin. Orduan, emakumea jaiki eta zerbitzatzen hasi zitzaion. Arratsean, deabrudun asko eraman zizkioten Jesusi. Honek deabruak bere hitzez bota eta gaixo guztiak sendatu zituen. Horrela bete zen Jainkoak Isaias profetaren bidez esana. Hark gure auleriak hartu zituen bere gain. Gure gaitzen zama jasan. Bere inguruan jendetza handia ikusirik. Beste aldeko aintzira ertzera igarotzeko agindu zuen Jesusek. Orduan, lege maisu bat urreratu zitzaion esanez, maisu, noranai jarraituko dizut. Jesusek esan zion, azeriek badituzte zuloak eta aireko hegaztiek abiak. Gizonaren semeak. Ordea, ez du buruan on ezarri. Beste batek, ikasleetakoa zenak, esan zion, jauna, ustazu lehenbizi aitaren hiletak egitera joaten. Baina Jesusek erantzun, jarraitu niri eta utzi hilei beren hildakoen hiletak egiten. Jesus txalupara igo zen eta ikasleek jarraitu egin zioten. Bat-batean, ekaitz gogorra sortu zen aintziran. Eta uinek txalupa ia azpian hartua zuten. Jesus, berriz, lo zegoen. Ikasleek hurbildu eta esnatu egin zuten, esanez, salba gaitzazu, jauna. Galtzera goaz. Hark esan zien, zergatik zarete hain beldur, sinesmen gutxikook, eta, zutiturik, haserre egin zien haizeari eta aintzirari. Eta dena bare-bare gelditu zen. Then he got up and rebuked the winds and the waves. And it was completely calm. Ikasleek, harriturik, honela zioten, nor ote dugu gizon hau. Esana egiten baitiote haizeak eta aintzirak ere. Even the wind and the waves obey him. Jesus aintziraz beste aldera, Gadaratarren lurraldera iritsi zenean. Bide abrudun atera zitzaizkion hilobi artetik bidera. Hainbaitziren gaiztoak, ezen inor ausartzen bide hartatik ibiltzen. Eta deiadarka hasi zitzaizkion. Zer duzu gurekin? Jainkoaren seme horrek. Garaia baino lehen guri oinaze ematera etorri alzara ona. Handik urrutira gabe, txerri talde handi bat zebilen usarrean. Deabruek eskatu zioten Jesusi, botatzekotan, bidal gaitzazu txerri taldera.
Send us into the herd of pigs. Jesusek esan zien, zoazte, haiek irten eta txerrietan sartu ziren. Eta txerri talde osoa ezpondan behera aintzirara amildu zen. Eta denak uretan galdu. The whole herd rushed down the steep bank into the lake and died in the water. Txerrizainek ihes egin zuten eta herrira joanik dena kontatu zuten, baita deabrudunena ere. Including what had happened to the demon-possessed men. Orduan, herri guztia atera zen Jesusengana eta ikusi zutenean, beren lur mugetatik alde egiteko eskatu zioten. Pleaded with him to leave their region. Jesus txalupara igo, aintziraz beste aldera igaro eta bere herrira etorri zen. Came to his own town. Elbarri bat ekarri zioten. Oatilan etzana. Jesusek, lagun haien sinesmena ikusirik. Esan zion elbarriari, izan bihotz, seme, barkatuak dituzu bekatua. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Take heart, son, your sins are forgiven. Orduan, lege maisu batzuek auzioten berekiko birauka ariduk hau. This fellow's blaspheming. Haien gogoetak igarririk, Jesusek esan zien zergatik dituzue gogoeta gaizto horiek zuen baitan. Zer da errazago, barkatuak dituzu bekatuak, esatea ala, jaiki eta zabiltza, esatea. Get up and walk. Orain ikusiko duzue. Bada, gizonaren semeak baduela mundu honetan bekatuak barkatzeko ahalmena. Eta esan zion elbarriari. Jaiki, hartu oatila eta zoaz etxera. Take your mat and go home. Ura jaiki eta etxera joan zen. and the man got up and went home. Hau ikustean, beldurrak jota gelditu zen jendea eta jainkoa goresten zuen. Gizakiei horrenbesteko ahalmena eman zielako. Jesusek, handik atera eta bidez zioala. Mateo zeritzan gizon bat ikusi zuen zergak biltzeko mahaian eseria. Eta esan zion, jarraitu niri. Mateok zutitu eta jarraitu egin zion. Follow me. He told them. And Matthew got up and followed him. Geroago, Mateoren etxean zegoen Jesus mahaian. Bazen beste zergalari eta bekatari asko ere Jesusekin eta honen ikasleekin batera mahaian. Fariseoek, hori ikustean, esan zieten ikasleei, nolatan jaten duzuen maisuak zergalari eta bekatariekin. Jesusek entzun eta esan zien ez dute osasundunek behar sendagilea, gaixoek baizik. Doctor, but the sick.
Hobe zenukete jainkoak esandako honetaz jabetuko bazinete. Nahiago dut errukia sakrifizioak baino. Ez naiz zintzoei dei egitera etorri. Bekatariei baizik. Behin batean, Joan bataiatzailearen ikasleek Jesusengana joan eta esan zioten. Nola egiten dugu fariseoek eta guk hainbeste barau eta zure ikasleek ez? Jesusek erantzun zien, ezteietara deituak egon ote daitezke goibel. Senar berria berekin dutelarik. Etorriko zaie, bai, senar berria kenduko dieten eguna. Orduan egingo dute barau. Inork ez dio jantzi zaharrari oial gordinezko adabakirik gosten. Adabakiak jantzia behartu eta zarratada handiagoa egingo bailuke. Zagi zaharretan ere ez da ardo berririk sartzen. Bestela, zagiak lehertu egingo lirateke, eta ardoa isuri eta zagiak galdu. Ez, ardo berria zagi berrietan sartzen da, eta batak eta besteak irauten dute. Jesus honela ari zitzaiela. Buruzagietako bat etorri zitzaion eta, auspezturik, esan zion, hil berria dut alaba, baina zatoz ari eskua ezartzera, eta biziko da. Jaiki zen Jesus eta ondoren joan zitzaion bere ikasleekin. Orduan, 12 urte hartan odol jarioz zegoen emakume bat atzetik hurbildu zitzaion Jesusi eta soineko ertza. Ukitu zion. Honela baitzioen berekiko, jantzia ukitzen badiot, besterik gabe sendatuko naiz. Itzuli zen Jesus eta, emakumea ikustean. Esan zion, izan bihotz, ene alaba, zeure sinesmenak sendatu zaitu. Eta une hartatik sendatua gelditu zen. And the woman was healed from that moment. Buruzagiaren etxera heldu eta hango erostariak eta jendearen istilua ikustean, Jesusek. Esan zien alde hemendik. Neskatxa ez dago hilda, lo dago. Haiek barre egiten zioten. Jesusek, jendea kanpora bidali zutenean. Sartu eta neskatxari eskutik heldu zion. Eta neskatxa altxatu egin zen. Eskualde guztian zabaldu zen gertatuaren berri. Jesus handik atera zenean, bi itxuk jarraitu zioten deiadarka, Daviden semea, erruki zakizkigu. Etxeratu zenean, itxuak hurbildu zitzaizkion, eta Jesusek galdetu zien, sinesten alduzue hori egin dezakedana. Bai, jauna erantzun zioten. Orduan, begiak ukitu zizkien esanez, gerta bekizue sinetsi duzuen bezala. Eta begiak zabaldu zitzaizkien. Jesusek zorrotz agindu zien. Kontuz gero, ez dezala inork ere jakin. See that no one knows about this.
Haiek, ordea, atera orduko eskualde guztian zabaldu zuten Jesusen berri. All over that region. Itsuak atera orduko, deabruaren menpe zegoen mutu bat ekarri zioten Jesusi. Demon-possessed and could not talk, was brought to Jesus. Jesusek deabrua bota egin zuen eta mutua hizketan hasi zen. The man who Jendeak, harriturik, zioen, ez da Israelen egundaino horrelakorik ikusi. raised and said, "Nothing like this has ever been seen in Israel." Fariseoek, berriz, zioten deabruen buruzagiaren indarrez botatzen ditu honek deabrua. It is by the prince of demons that he drives out demons. Jesus herri eta auzo guztietan barrena ibili zen. Sinagogetan irakasten. Jainkoaren erregetzaren berri ona hotz egiten zuen eta gaitz eta eritasun guztiak sendatzen. Every disease and sickness. Jendetza ikustean, errukitu egin zitzaien Jesus. Nekatuak eta lur jota baitzeuden. Artzain gabeko ardiak bezala. Sheep without a shepherd. Orduan, bere ikasleei esan zien uzta ugaria da, baina langileak gutxi. The harvest is plentiful, but the workers are Erregutu, bada, uzta jabeari bidal ditzala langileak bere uztara. Ask the Lord of the harvest out workers into his harvest field. Jesusek, bere 12 ikasleei dei eginik. Ahalmena eman zien espiritu gaiztoak botatzeko eta gaitz eta eritasun guztiak sendatzeko. Sickness. Hona hemen 12 apostoluen izenak. Lehenbizi Simon Pedro deritzana eta haren anaia Andres. Santiago Zebedeorena eta haren anaia Juan. Son of Zebedee and his brother John. Felipe eta Bartolome, Tomas eta Mateo, zergalaria, Santiago Alfeorena eta Tadeo. Thomas and Matthew, the tax collector. James, son of Alphaeus, and Thaddeus. Simon Zelote eta Judas Iskariote, Jesus saldu zuena. betrayed him. Amabiok bidali zituen Jesusek. Oharpen hauek eginez. Ez joan gentilen lurraldeetara. Ez sartu Samaria herrialdean ere. Or enter any town of the city. Baizik eta joan Israel herriko ardi galduengana. Bidez zoaztela, hotz egin jainkoaren erregetza gainean dela. The kingdom of heaven is near. Senda itzazue gaixoak, piztu hildakoak, garbitu legendunak, bota deabruak, doan hartu duzue, eman doan, Freely give. ez eraman urrerik, ez zilarrik, ez dirurik gerrikoan. Copper in your belts. Ez zakutorik biderako, ez oinekorik aldatzeko, ez oinetakorik, ez da makilarik ere, zor baitzaio langileari behar duen janaria. Edozein herri edo auzotara iristen zaretela. Jakizue baote den konfiantzako inorzuek etxean hartzeko. Eta geldi zaitezte harenean herri hartatik atera arte. Etxe batean sartzean esan bakea zuekin. Etxekoak duin badira, elbekie zuen bakea duin ez badira, berriz, gal bedi utxean zuen agurra. Onartzen ez bazaituztete eta zuen mezua entzun nahi ez. Etxe edo herri hartatik ateratzean. Astindu zuen oinetako hautsa. Benetan diotsuet, auzi egunean, Sodomak eta Gomorrak zigor bigunagoa izango dute herriark baino. Ara, ardiak 8 artera bezala bidaltzen zaituztet. Izan zaitezte, bada, sugeak bezain zuhur eta usoak bezain xalo. Kontuz jendearekin, auzitegi eta sinagogetara eramango zaituztete eta zigortu egingo. Agintari eta erregeen aurrera eramango zaituztete niregatik. Eta aitorpen egingo duzue haien eta gentilen aurrean. Eramango zaituztetenean.
Ez egon zer eta nola esango duzuen kezkatan. Une hartan bertan adieraziko dizue jainkoak zer esan. Ez zarete zuek mintzatuko, zuen aitaren espiritua mintzatuko da zuen bidez. Anaiak anaia emango du heriotzara. Eta aitak semea. Seme-alabak gurasoen kontra altxatuko dira eta hil egingo dituzte. Mundu guztiak gorroto izango dizuen iregatik. Baina azkeneraino sendo irauten duena. Horixe izango da salbatua. Herri batean pertsegitzen bazaituztete. Egin ies beste batera. Benetan diotsuet, gizonaren semea etorri aurretik. Ez dituzue Israelgo herri guztiak igaroko. Ikaslea ez da irakaslea baino gehiago, ez da morroia ere nagusia baino gehiago. Aski du ikasleak irakaslea adina izatea. Eta morroiak nagusia adina. Etxe jaunari Beelzebul esan badiote. Zer ezote esangoaren etxekoi. Ez izan jendearen beldur. Izan ere, ez dago ezer gordeta agertuko ez denik. Ez da ere ezer ezkutuan jakingo ez denik. Gau ilunez esaten dizuedana. Esan zuek egun argiz. Eta belarrira entzuten duzuena. Hotzegin etxe gainetatik. Ez izan beldurrik gorputza hil bai. Baina bizia ondatu ezin dutenei. Izan beldur, gorputza ez ezik, pertsona osoa infernuan onda dezakeenari. Ez ote dira bitxorizoz batean saltzen. Hala ere, ez da bat bakarra ere lurrera erortzen zuen aitaren baimenik gabe. Zuen buruko hileak ere denak zenbatuak dauzka jainkoa. Ez izan, bada, beldur, zuek txori guztiek baino gehiago balio duzue. Jendearen aurrean aitortzen nauena aitortuko dut nik ere aita zerukoaren aurrean. Baina jendearen aurrean ukatzen nauena ukatu egingo dut nik ere zeruko aitaren aurrean. Ez pentsa munduari bakea ekartzera etorria naizenik. Bakea ez, baina banaketa ekartzera etorria naiz. Bai, semea aitarengandik, alaba amarengandik eta erraina amagin arrebagandik banatzera etorri naiz. Eta nork bere etxekoak izango ditu etsai. Aita naiz amani baino maiteago duena ez da niretzat gai. Semea naiz alabani baino maiteago duena ez da niretzat gai. Bere gurutzea hartu eta jarraitzen ez didana ez da niretzat gai. Bere biziaren jabe izan nahian dabilenak galdu egingo du. Bere bizia niregatik galtzen duenak. Ordea, eskuratu egingo du. Zuek onartzen zaituztenak neu onartzen nau, eta ni onartzen nauenak bidali nauena onartzen du. Profeta bat profeta delako onartzen duenak profetari zor zaion saria jasoko du. Eta gizon zuzen bat zuzena delako onartzen duenak gizon zuzenari zor zaion saria jasoko du. Eta txiki hauetako bati, nire ikasle delako, ontzizka bat ur fresko besterik ez bada ere ematen diona. Benetan diotsuet ez dela saririk gabe geldituko. Jesus, bere 12 ikasleei argibide hauek ematen amaitu zuenean. Joan egin zen handik, herriz herri irakastera eta mezua hotz egitera. Joan bataiatzaileak Mesiasen egintzen berri izan zuen kartzelan. Eta bere ikasle batzuk bidali zizkion. Galdetzera, zu al zara, etortzekoa, ala besteren baten zain egon behar dugu. Jesusek erantzun zien, zoazte eta esan Juani entzuten eta ikusten duzuena. Itsuek ikusi egiten dute eta errenak badabiltza. Legendunak garbi gelditzen dira eta gorrek entzun egiten. Hildakoak piztu egiten dira eta behartsuei berri ona ematen zaie. Eta zoriontsua sinesteko oztoporik niregan aurkitzen ez duena. Haiek alde egitean. Jesus Juani buruz hitz egiten hasi zitzaion jendeari. Zer ikustera irten zineten basamortura.
Haizeak kulunka darabilen kanabera. Zer ikustera irten zineten bestela. Soineko apainez jantzitako gizona. Jantzi apainekoak errege jauregietan bizi ohi dira. Zer ikustera irten zineten, bada. Profetaren bat. Bai, noski, eta profeta baino ere handiagoa. Hartaz dago idatzia liburu santuan. Begira, neure mezularia bidaltzen dut zure aurretik. Hark prestatuko dizu aurretik bidea. Benetan diotsuet, ez da amaren semerik sortu joan bataiatzailea baino handiagorik. Hala ere, jainkoaren erreinuko txikiena ere ura baino handiagoa da. Joan bataiatzailea agertu zenetik gaurdaino jainkoaren erreinua indarrez hartzen da. Eta indar egiten dutenek eskuratzen dute. Profeta guztien eta Moisesen agintzarien epea Joan bataiatzailearekin bukatzen da. Joan hau duzue, nahi baduzue onartu, etortzekoa zen Elias. Ulertzeko gauza denak uler beza. Norekin konparatuko dut oraingo gizaldi hau. Plazan eseriak dauden mutikoen antzekoa da. Honela ari baitzaizkio elkarri. Txistua jo dizuegu eta zuek dantzarik ez, hiletak jo eta zuek haienerik ez. Etorri zen Joan, ez jan eta ez edan egiten ez zuela eta burutik egina dagoela diote. Etorri da gizonaren semea, jan edan egiten duela, eta honela diote, azer tripa zain eta mozkorra. Zergalari eta bekatarien laguna, baina egiteek aitortzen dute jainkoaren jakinduria zuzena dela. Gero, miraririk gehienak egin zitueneko herriak madarikatzen hasi zen Jesus. Bioz berritu ez zirelako. Aizu, korozain, aizu, betsaida, izan ere, Tiro eta Sidon hiri gentiletan zuengan adina mirari gertatu izan balitz. Aspaldi bioz berrituak ziratekeen. Dolu jantziz eta hautsez estalirik. Performed in Tyre and Sidon, they would have repented long ago in sackcloth and ashes. Horregatik, ona nik esan, auzi egunean, Tiro eta Sidonek zigor bigunagoa izango dute zuek baino. Eta zu, Kafarnaum, zeruraino altxatuko alzara, lurraren barreneraino eroriko zara. Izan ere, zuregan adina mirari gertatu izan balitz Sodoman. Oraindik gaur zutik iraungo zukeen. Horregatik, ona nik esan, auzi egunean, Sodomak zigor bigunagoa izango duzuk baino. Behin batean, Jesus honela mintzatu zen. Goresten zaitut. Aita, zeru lurren jauna. Gauza hauek jakintzu eta ikasiei ezkutatu dizkiezulako eta jendek xumeari agertu. Bai, aita, goretsia zu, horixe izan baituzu gogoko.
nire aitak nire esku utzi du dena. Eta inork ez du semea ezagutzen. Aitak baizik, ez da aita ere inork ezagutzen. Semeak baizik eta semeak agertu nahi diona. Except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal him. Zatozte niregana, nekatu eta zamatu guztiok eta neuk emango dizuet atseden. And I will give you rest. Hartzazue nire uztarria eta ikasi niregandik. Gozoa eta bihotz apala baina izni. Eta aurkituko duzue bizitzarako atsedena. And you will find rest for your souls. Eraman erraza baita nire uztarria eta harina nire zama. Behin batean, larun batez, gari soro batean zehar zioan Jesus. Ikasleak goseak zeuden, eta galburuak hartu eta jaten hasi ziren. Were hungry and began to pick some heads of grain and eat them. Hori ikustean, fariseoek esan zioten Jesusi. Begira, larun batez zilegi ez dena egiten ari dira zure ikasleak. Hark erantzun, ez alduzue inoiz irakurri zer egin zuen Davidek. Bera eta bere lagunak goseak aurkitu zirenean. Nola jainkoaren etxean sartu eta jaunari eskainiriko ogiak jan zituzten. Legez ez berak eta ez bere lagunek. Baizik eta apaizek bakarrik jan zitzaketena. Eta ez alduzue liburu santuetan irakurri apaizek tenpluan larun batero atseden legea hausten dutela. Horregatik errudun izan gabe. Bat nik diotsuet, bada hemen tenplua baino gehiago den bat. Ulertu bazenute zer esan nahi duen jainkoak esandako honek. Nahiago dut errukia sakrifizioak baino. Ez zenituzketen errugabeok gaitzetxiko. Zeren larun bataren nagusi baita gizonaren semea. Handik alde egin eta sinagogara joan zen Jesus. Bazenan besoa elbarri zeukan gizon bat. Fariseoek, zertan salatuko, galdetu zioten, zilegi alda larun batez inor sendatzea. To heal on the Sabbath? He said, Jesusek erantzun zien, zuetako zeinek, ardi bakarra eduki eta larun batez zulora erortzen bazaio. Ez du hartu eta aterako. Eta zenbatez ez da gehiago gizakia ardia baino. Legezko da, beraz, larun batez on egitea. Therefore it is lawful to do good on the Sabbath. Orduan, gizonari esan zion, luzatu beso hori, hark luzatu, eta sendaturik gelditu zitzaion. Bestea bezain ongi. so he stretched it out, and it was completely restored, just as sound as the other. Handik atera zirenean, fariseoek elkar hartu zuten Jesusen kontra, nola hilko. Horretaz jabeturik, handik aldendu egin zen Jesus. Jende askok jarraitu zion, eta hark denak sendatu zituen, beran hor zen inori ez esateko aginduz. Horrela, jainkoak Isaias profetaren bidez esana bete zen. Isaiah, Hona hemen nire zerbitzaria, nik hautatua, nire maitea, atsegin dudana, beronen gain ezarriko dut neure espiritua. I will put
nazioei justizia iragarriko die. and he will proclaim justice to the nations. Ez du haserrerik sortuko, ez du oihu egingo, ez da kaleetan haren mintzoa entzungo. His voice in the streets. Kanabera printzatua ez du hautsiko. Ahulduriko argi metxa ez du itzaliko. Justizia nagusi ezar dezan arte. Leads justice to victory. Bera izango dute itxaropen nazioek. Nations will put their hope. Deabruaren menpe zegoen gizon bat eraman zioten Jesusi. Itsua eta mutua, hark sendatu egin zuen eta gizona hitz egiten eta ikusten hasi zen. Jesus healed him so that he could both talk and see. Jende guztiak, harriturik, zioen ea Daviden semea dugun hau. David. Fariseoek, ordea, hori entzutean, esan zuten, deabruen buruzagi den Beelzebulen indarrez botatzen ditu honek deabrua. That this fellow drives out demons. Igarri zizkien Jesusek beren gogoetak eta esan zien. Bere baitan zatiturik dagoen erreinua errautz bihurtuko da. Bere baitan zatiturik dagoen herri edo familiak ez du iraungo. Beraz, Satanasek Satanas botatzen badu. Zatiturik dago eta bere buruaren aurka ari da. Nola iraun dezake haren erreinuak. Eta nik deabruak Beelzebulen indarrez botatzen baditut. Noren indarrez botatzen dituzte zuen ikasleek. Horregatik, zuen ikasleak izango dituzue epaile. Deabruak jainkoaren espirituaren indarrez botatzen baditut. Ordea, argi dago jainkoa zuen artean errege izaten hasia dela. Izan ere, nola sar daiteke inor indartsu baten etxera lapurretara. Aldez aurretik ura lotzen ez badu. Orduan bai, harrapa ditzake haren etxeko ondasunak. Nire alde ez dagoena nire kontra dago eta nirekin biltzen ez duena sakabanatzen ari da. And he who does not gather with me scatters. Horregatik diotsuet, bekatu eta bira oro barkatuko dio jainkoak gizakiari. Baina Espiritu Santuaren kontrako biraorik ez dio barkatuko. Forgiven men. But the blasphemy against the Spirit will not be forgiven. Norbaitek gizonaren semearen kontra zerbait esaten badu. Barkatuko dio jainkoak, baina Espiritu Santuaren kontra hitz egiten duenak ez du barkamenik izango. Ez mundu honetan eta ez datorrenean. Emazue zuhaitza ona dela, fruitua ere ona izango da. Edota zuhaitza txarra dela, fruitua ere txarra izango da. Zuhaitza fruitutik ezagutzen da. Or make a tree bad and its fruit will be bad. For a tree is recognized by its fruit. Zugekumeok, nola esan zenezakete gauza honik. Zeuek gaiztoak izanik, ahoak esan, bihotzari gainezka dariona esaten baitu. Out of the overflow of the heart, the mouth speaks. Ona denak, bere ontasun altxorretik. Ona ateratzen du, eta gaiztoak, bere gaiztakeri altxorretik. Gaitza, Evil stored up in him. onanik esan, bakoitzak esan dituen alferreko hitz guztien kontu eman beharko du auzi egunean. Zeren zuen hitzen arabera zuzenetxiko baitzaituzte jainkoak, eta zuen hitzen arabera gaitzetxiko. He will be condemned. Lege maisu eta fariseo batzuk honela hasi zitzaizkion Jesusi. Maisu,
Zuk egindako mirarizko seinaleren bat ikusi nahi genuke. A sign from you. Jesusek erantzun zien, seinale eskeari da gizaldi gaizto eta desleial hau, baina ez zaio seinalerik emango. Jonas profetarena besterik. Except the sign of the prophet Jonah. Zeren, Jonasek arrainaren sabelean 3 egun eta 3 gau egin zituen bezala. Hala egingo ditu gizonaren semeak ere 3 egun eta 3 gau lurraren barruan. The men of Nineveh Ninibetarrek auzi egunean gizaldi honen kontra altxatu eta kondenatu egingo dute. Beraiek biozberritu egin baitziren Jonasen predikuz. Eta baduzue hemen Jonas baino handiago den bat. Greater than Jonah is here. Hegoaldeko erreginak ere auzi egunean gizaldi honen kontra altxatu eta kondenatu egingo du. Munduaren bazterretik etorri baitzen Salomonen jakinduriazko hitzak entzutera. Eta baduzue hemen Salomon baino handiago den bat. Espiritu gaiztoa, norbaitengandik irten ondoren. Leku idorretan barrena ibilioi da atseden bila. Baina, aurkitzen ez duelarik. Bere buruari esaten dio, noan berriro atera nintzeneko neure etxera. Iristean, etxea utzik, garbitua eta apaindua aurkitzen du. and put in order. Orduan, joan eta beste 7 espiritu hartzen ditu berekin. Bera baino gaiztoagoak, eta gizakiagan sartu eta bertan jartzen da bizitzen. Horrela, pertsona horren azken egoera lehengoa baino okerragoa gertatzen da. Gauza bera gertatuko zaio gizaldi gaizto honi ere. That is how it will be with this wicked generation. Oraindik Jesus jendeari hitz egiten ari zela. Haren ama eta anai arrebak azaldu ziren kanpoan. Berarekin hitz egin nahian. Batek esan zion, adizu, ama eta anai arrebak dituzu kanpoan, zurekin hitz egin nahian. Jesusek, berriz, erantzun zion, nor da nire ama eta zein nire anai arrebak. Eta, bere ikasleengana eskua luzatuz, esan zuen, hauek ditut nik ama eta anai arreba. Izan ere, zeruko nire aitaren nahia egiten duena, horixe dut nik anaia, arreba eta ama. And sister and mother. Egun batez, Jesus etxetik atera eta aintzira ertzean eseri zen. Eta hainbeste jende bildu baitzitzaion ondora. Txalupa batera igo eta eseri egin zen. Jende taldea, berriz, hondartzan zegoen. Eta luze hitz egin zien parabola bidez. Honela mintzatu zitzaien. Atera zen behin ereilea hasia ereitera. Out to sow his seed. Ereitean, zenbait alebide bazterrean erori zen eta txoriek etorri eta jan egin zuten. Beste zenbait harri artean erori zen. Lur handirik ez zen tokian. Eta, asaleko lurra izanik, berehala erne zen. Baina eguzkiak jo orduko erre egin zen eta sustrairik ez zuelako ihartu. Beste zenbait ale sasi artean erori zen eta sasiek, astean, ito egin zuten hasia. Still other seed. Gainerakoak lur honean erori ziren. Eta fruitua eman zuten. Bateko 160 edo 30. 60 or 30 times what was sown. Ulertzeko gauza denak uler beza. Ondoratu zitzaizkion ikasleak Jesusi eta galdegin zioten. Zergatik hitz egiten diezu parabola bidez. Jesusek erantzun zien, zuei eman zaizue jainkoaren erregetzaren misterioak ezagutzea. Horiei, ordea, ez. Izan ere, duenari eman egingo zaio, eta gainezka izango du. Ez duenari, ordea,
daukan apurra ere kendu egingo zaio. Ona zergatik hitz egiten diedan parabola bidez. Begiratu bai, baina ikusten ez dutelako. Entzun bai, baina ez aditzen, ez ulertzen ez dutelako. Horrela, Isaias profetak esana betetzen da horiengan. Entzungo duzue, bai, baina ulertu ez. Ikusiko duzue, bai, baina ohartu ez. Izan ere, herri honek gogortu egin ditu buru bihotzak. Gortu belarriak, itsutu begiak, ez bezate beren begiez ikus. Ez belarri ez entzun, ez da burua ulertu ere. Horrela niregana bihur ez daitezen eta salba ez ditzadan. Zorionekoak, ordea, zuen begiak ikusten dutelako eta zuen belarriak entzuten dutelako. Benetan diotsuet, profeta eta gizon santu askok ikusi nahi izan zuten zuek ikusten duzuena. Baina ez zuten ikusi, eta entzun nahi zuek entzuten duzuena. Baina ez zuten entzun. Entzun ezazue, beraz, ereilearen parabolaren esanahia. Erregetzaren mezua entzun bai. Baina ulertzen ez duenari. Gaiztoa etortzen zaio eta bihotzean erein zaiona kendu egiten dio. Hori da, mezua, bide bazterrak, hasia bezala hartzen duena. Harri arteak, bezala hartzen duena hause da, mezua entzutean, berehala pozik onartzen duena. Baina sustrairik gabea eta iraupen gutxikoa izanik. Mezua dela eta estuasun edo erasoaldiren bat sortu orduko. Erori egiten da. Sasi arteak, bezala hartzen duena hause da. Mezua entzun bai, baina bizitza honetako ardurak eta diru goseak mezua ito egiten diotena. Fruiturik gabe utziz. Lur onak bezala hartzen duena hause da. Mezua entzun eta ulertzen duena. Honek fruitua ematen du. Bateko 100 edo 60 edo 30. Yielding 160 or 30 times what was sown. Beste parabola bat proposatu zien Jesusek. Jainkoaren erregetzarekin. Gizon batek soroan hasi ona erein zuenean bezala gertatzen da. Etxeko denak lo zeudela, etsaiak soroan sartu eta gari artean olo gaiztoa erein zuen eta alde egin. Garia hasi eta burutu zenean olo gaiztoa ere agertu zen. Joan ziren, orduan, morroiak etxeko nagusiari esatera. Jauna, ez al zenuen hasi ona erein soroan. Nondik du, bada, olo gaiztoa. Hark erantzun zien etsaiaren lana da hori. Eta morroiek joango algara olo gaiztoa biltzera. Baina nagusiak ez dadila gerta olo gaiztoa biltzean garia ere ateratzea. Utzibiak batera azten uztaroa iritsi bitartean. Orduan, igitariei esango diet, bildu lehenik olo gaiztoa. Lotu eta erre, garia, berriz, jaso nire mandiora. Jesusek beste parabola hau kontatu zien. Jainkoaren erregetza gizon batek soroan ereiten duen mostaza hasiaren antzekoa da. Hasi guztietan txikiena da, baina, hazten denean, beste barazki guztiak baino handiago bihurtzen da eta zuhaitz egiten. Txoriek etorri eta adarretan abiak egiteko moduko zuhaitza. Beste parabola bat ere esan zien. Jainkoaren erregetza legamiaren antzekoa da. Emakume batek anega bat irinetan nahasten du. Eta oraldi guztia harrotzen da. Irakaspen hauek guztiak parabola bidez eman zizkion Jesusek jendeari. Eta ez zien ezer irakasten parabolaz izan ezik. Honela bete zen jainkoak profetaren bidez esana. Parabola bidez mintzatuko naiz. Munduaren hasieratik gordea zegoena azalduko. Jesus jendetza agurtu eta etxeratu egin zen. Hurbildu zitzaizkion. Orduan, ikasleak eta eskatu zioten. Argi iezaguzu soroko olo gaiztoaren parabola. Jesusek esan zien hasi ona ereiten duena gizonaren semea da.
Zoroa, mundua, hasi ona Jainkoaren erreinuko seme alabak dira, olo gaiztoa, berriz, gaiztoarena. The weeds are the sons of the evil one. Olo gaiztoa ereiten duen etsaia deabrua da, uzta, munduaren azkena eta uztabiltzailea, aingerua. And the harvesters are angels. Olo gaiztoa bildu eta sutan erretzen den bezala hala gertatuko da munduaren azkenean ere. Gizonaren semeak bere aingeruak bidaliko ditu. Eta haren erreinutik bereiziko dituzte gaizkileak eta besterentzat gaizpide gertatzen direna. And all who do evil. Eta zu labera botako, negarra eta hortz karraska izango daan. And the righteous Orduan, zintzoek eguzkiak bezala distira egingo dute beren aitaren erreinuan. Ulertzeko gauza denak uler beza. Let him hear. Jainkoaren erregetzarekin. Landan ezkutatua dagoen altxorrarekin bezala gertatzen da. Norbaitek aurkitzen duelarik. Berriro ezkutatu egiten du. Eta pozaren pozez joan. Dituen guztiak saldu eta landa hura erosten du. sold all he had and bought that field. Era berean, Jainkoaren erregetzarekin harribitxi bila dabilen tratulariarekin bezala gertatzen da. When he found Balio handiko bat aurkitzen duenean, Juan bere gauza guztiak saldu eta erosi egiten du. Jainkoaren erregetzarekin, uretara botatzen den eta mota guztietako arrainak biltzen dituen sarearekin bezala gertatzen da. was full, Betea denean, bazterrera ateratzen dute. Gero, eseri eta onak saskira biltzen dituzte eta txarrak kanpora botatzen. Berdin izango da munduaren azkenean. Aingeruek etorri eta gaiztoak zintzoen artetik bereiziko dituzte. Eta zu labera botako, negarra eta hortz karraska izango daan. Ulertu alduzue hau guztia. Galdetu zien Jesusek ikasleei. Bai, erantzun zioten. Hark esan zien, beraz, Jainkoaren erregetzaren jakinduriaz jantzia dagoen lege maisua. Bere altxorretik zahar eta berriak ateratzen dituen etxeko jaunaren antzekoa da. who brings out of his storeroom new treasures as well as old. Jesusek, parabola hauek amaitu zituenean alde egin zuen handi. Bere herrira heldurik, irakasten hasi zitzaien sinagogan. Jendeak, harriturik, honela zioen, nondik du honek horrelako jakinduria. Eta nondik mirari horiek. Ez alda, bada, arotzaren semea, honen amak ez ote du izena Maria. Eta honen anaiek Santiago, Jose, Simon eta Judas. Eta honen arrebak ez ote dira denak gure artean bizi. Nondik du, beraz, hori guztia. Eta honengatik, ezin zuten sinetxiarengan. Jesusek esan zien, profeta bati edonon ematen zaio ohore. Bere herrian eta etxean izan ezik. Eta ez zuenan mirari askorik egin, ez baitzuten sinesten. Lack of faith. Garai hartan, Herodes Galileako gobernariak Jesusen berri jakin zuen. Eta bere zerbitzariei esan zien. Joan bataiatzailea da, hildakoen artetik piztu da. Eta horregatik dauka mirariak egiteko ahalmen hori. Izan ere, Herodesek Joan harrapatu eta loturik kartzelan sartua zuen. Herodias zela eta, Herodias Herodesen anaia Feliperen emaztea zen. Honela esaten baitzion Joanek Herodesi ez zaizu zilegi Herodias emaztetzat edukitzea. Herodesek hil egin nahi zuen, baina jendearen beldur zen Joan profetatzat baitzeukaten denek. Baina Herodesen urtebetetzekoan, Herodiasen alabak dantzan egin zuen mahaikideen aurrean. Eta atsegin izan zitzaion Herodesi. Argatik, zin eginez agindu zion neskatzari eskatu ahala guztia emango ziola.
neskatxak, bere amaren aholkuari jarraituz. Esan zion, emadazu oraintxe bertan Juan bataiatzailearen burua azpilean. Goibel jarri zen erregea, baina, mahaikideen aurrean egindako zinarengatik, eskatua emateko agindu zuen. Eta Juani lepoa moztu zioten kartzelan. Azpil batean burua ekarri eta neskatxari eman zioten eta honek amari. Joanen ikasleek haren gorpua jasotzera etorri eta lur eman zioten. Gero, Jesusi berri ematera joan ziren. Horren berri jakitean, Jesus bazter batera joan zen bakarrik txalupaz. Baina jendea ohartu egin zen eta, herrietatik irtenik, oinez jarraitu zioten. Hearing of this, the crowds followed him on foot from the towns. Txalupatik jaitsi zenean, jendetza handia ikusi zuen Jesusek eta, errukiturik, gaixoak sendatu zizkien. Ilunabarrean, ikasleek hurbildu eta esan zioten. Toki hau oso urruti dago eta orduak aurrera doaz. Bidal ezazu, bada, jendea, auzoetara joan eta jatekoa eros dezan. Baina Jesusek erantzun zien ez dute zertan joanik, eman zuek jaten. Haiek, orduan, ez daukagu hemen 5 ogi eta 2 arrain besterik. Eta Jesusek ekarri ona. And he directed the people to sit down on the grass. Jendeari zelaian esertzeko agindu ondoren. Hartu zituen 5 ogiak eta 2 arrainak eta, begiak zerura jasorik, bedeinkazioa esan, ogiak zatitu eta ikasleei eman zizkien. Eta ikasleek jendeari. Then he gave them to the disciples, and the disciples gave them to the people. Asetzeraino joan zuten denek eta gelditutako hondarrez 12 saski bete zituzten. 5.000 gizon inguru izan ziren jan zutenak, emakumeak eta haurrak aparte.
Berehala, Jesusek ikasleak txalupan sarrarazi eta bere aurretik beste aldera joateko agindu zien. Berak jendeari agur egin bitartean. Jendeari agur egin ondoren, mendira igo zen, bakardadean otoitz egitera. Ilundu zuenean, han zegoen bakarrik. When evening came, he was there alone. Txalupa, ordurako, lehorretik urruti zioan, uinek astindua, haizea kontra baitzuen. The wind was against it. Goiz aldera, ikasleengana joan zen Jesus, ur gainean oinez. On the lake. Aintziran ibiltzen ikusi zutenean, ikasleak izutu egin ziren, mamuren bat zelakoan, eta beldurraren beldurrez oihuka hasi ziren. Baina Jesusek berehala hitz egin zien eta esan, lasai. Neu naiz, ez beldurtu. Orduan, Pedrok esan zion, jauna, benetan zeu bazara, agindu iezadazu ur gainean zuregana joateko. Jesusek erantzun, zatoz. Pedro ontzitik jaitsi eta Jesusengana abiatu zen ur gainean oinez. Baina, haizearen indarra nabaritzean, beldurra sartu zitzaion, eta, ondoratzen hasi zelarik. Deiadar egin zuen, jauna, salba nazazu. But when he saw the wind, he was afraid. And beginning to sink, cried out, Lord, save me! Jesusek eskua eman eta heldu egin zion. Esanez, sinesmen gutxiko hori, zergatik izan duzu zalantza. You have little faith! he said. Why did you doubt? Txalupara igo zirenean, haizea baretu egin zen. Eta ontzian zeudenak Jesusen aurrean auspez jarri ziren, esanez, egiaz Jainkoaren semea zarazu. Aintzira igaro ondoren, Genesaret lurraldera iritsi ziren. Bertakoek, Jesus ezagutu zutelarik, inguruko lurralde guztian zabaldu zuten berria. Eta gaixo guztiak ekarri zizkioten. Soineko ertza behintzat ukitzen usteko eskatzen zioten eta ukitzen zuten guztiak sendatzen ziren. Were healed. Then some Jerusalemdik etorritako zenbait fariseo eta lege maisu hurbildu zitzaizkion Jesusi eta galdetu. Zioten, zergatik hausten dute zure ikasleek zaharren ohitura. Ez dute otordu aurretik eskuen garbikuntza egiten. Jesusek erantzun zien eta zuek zergatik hausten duzue Jainkoaren agindua zuen usadioengatik. Esate baterako, Jainkoak esan zizuen, gogoratu aita amak, eta, aita naiz ama madarikatzen duenak heriotza zigorra izango du. Zuek, ordea, beste hau diozue, norbaitek aitari edo amari esaten badio. Zuri eman behar nizukeena Jainkoari eskainia dio. Halakoak ez duela aitarekiko agindu hori bete beharrik. Horrela,
Jainkoaren hitza baliogabe uzten duzue. Zeuen usadioengatik. Itxura zaleok alakook, ederki asko esan zuen Isaias profetak zuetaz. Isaiah was right when he prophesied about you. These people Herri honek Espainez ohoratzen nau, baina niregandik urrundu bihotza. but their hearts are far from me. They worship Alferrik naute gurtzen hauen irakaspena giza agindu hutsa. taught by men. Jesusek jendeari dei egin eta esan zion entzun eta ulertu ongi. Gizakia ez du ahotik sartzen zaionak kutsatzen. Ahotik ateratzen zaionak. Horrek kutsatzen du gizakia. But what comes out of his mouth? That is what makes him unclean. Ondoratu zitzaizkion. Orduan, ikasleak eta esan zioten, ba aldakizu hitz horiekin fariseoak sumindurik utzi dituzuna. Jesusek erantzun zien, zeruko nire aitak landatu ez duen landare oro sustraitik aterako dute. Utz itzazue, itsu dira eta itsu gidari. Eta itsuaren gidaria itsua bada, biak zulora eroriko dira. Pedrok eskatu zion adierazi ezaguzu esanahia. Jesusek erantzun, zuek ere ez alduzue oraindik ulertzen. Ez alduzue ikusten ahotik sartzen den guztia sabelera joaten dela eta handik komun zulora. Ahotik ateratzen dena, berriz, bihotz barrutik dator eta horrek bai egiten duela gizakia zikin. Izan ere, bihotzetik ateratzen dira asmo txarrak. Hilketak, adulterioak, lizunkeria, lapurretak, gezurrezko testigantzak, irainak, horiek dira gizakia kutsatzen dutenak. Baina eskuak garbitu gabe otordua egiteak ez du gizakia kutsatzen. Handik irtenik, Tiro eta Sidon aldera aldendu zen Jesus. Hartan, inguru haietan bizi zen emakume kanaandar bat deiadarka hasi zitzaion. Erruki zakizkit, jauna, Daviden semea, oinaze gorritan dauka deabruak nire alaba. Baina Jesusek ez zion hitzik erantzun. Bere ikasleek, ondoraturik, eskatu zioten, kasu egiozu, deiadarka baitatorkigu atzetik. Jesusek, ordea, Israel herriko ardi galduengana bakarrik bidali nau jainkoa. Baina emakumea, hurbildurik, auspez jarri zitzaion esanez, lagun nazazu, jauna. Jesusek, orduan, ez dago ongi seme alabei ogia kendu eta txakurrei botatzea. Emakumeak erantzun zion, bai, jauna, alaxe da, baina txakurrek ere jan ohi dituzte nagusien mahaitik erortzen diren ogi apurrak. Orduan, Jesusek esan zion, emakumea, handia da zure fedea. Gerta bekizu nahi duzuna. Eta une hartatik sendatua gelditu zitzaion alaba. Handik atera eta Galileako aintzira bazterrera joan zen Jesus. Mendira igo zen eta eseri. Jendetza handia bildu zitzaion. Erren, itsu, besamotz, mutu eta bestelako gaixo asko berekin zituztela. Ondoan ipintzen zizkioten eta Jesusek sendatu egiten zituen. Denak harriturik gelditu ziren ikusten zutenaz. Mutuak hizketan, elbarriak sendaturik. Errenak ibiltzen eta itsuak ikusten.
eta Israelen jainkoa goresten hasi ziren. Jesusek bere ikasleei dei egin eta esan zien: errukia ematen dit jende honek. Badara matzate 3 egun nirekin eta ez dute deus ere jateko. Eta ez ditut etxera baraurik bidali nahi. Ahuleziak joko bailituzke bidean. Ikasleek esan zioten, baina nondik atera guk bakardade honetan, hainbat jende asetzeko adina hogi. Jesusek galdetu zien, zenbat ogi dituzue. 7 erantzun zioten eta arraintxo banaka batzuk. Orduan, jendeari lurrean esertzeko agindu zion. Gero, 7 ogiak eta arrainak hartu eta jainkoari esker oneko otoitza egin ondoren. Zatitu eta bere ikasleei eman zizkien. Eta ikasleek jendeari. They all ate and were satisfied. Asetzeraino joan zuten denek eta 7 otarre bete zituzten hondarrekin. 4.000 gizon izan ziren jan zutenak, emakumeak eta haurrak aparte. Gero, jendeari agur egin ondoren, Jesus txalupara igo eta Magadan lurraldera joan zen. Fariseo eta saduzearrek Jesusengana etorri eta jainkoarengandiko seinale bat erakusteko eskatu. Zioten azpikeriaz, bera nola harrapatuko. Baina Jesusek erantzun zien ilunabarrean esan ohi duzue, arratz gorri, bihar eguzki. Eta goizean, goiz gorri, arratz euri, badakizue zeruaren itxurari igartzen. Eta ez zarete gauza garai hauen seinaleei igartzeko. The signs of the times. Seinale eskeari da gizaldi gaizto eta desleial hau. Baina ez zaio emango seinalerik. Jonas profetarena besterik. Eta, haiek bertan utzirik. Alde egin zuen. Except the sign of Jonah. Jesus then left them and went away. Itsasoaz beste aldera igarotzean, ogia hartzea ahaztu zitzaiela konturatu ziren ikasleak. Jesusek esan zien, begira gero. Ibili kontuz fariseoen eta saduzearren legamiarekin. Haiek, berriz, honela zioten beren artean, ogirik hartu ez dugulako ari zaigu. Konturatu zen Jesus eta esan zien. Zer ari zarete zuen artean ogirik ez daukazuela eta. Sinesmen gutxiko. Ez alduzue oraindik ulertzen. Ez alduzue gogoan 5.000 gizonen artean banatutako 5 ogiena. Eta zenbat saski bete zenituzten. Eta 4.000 gizonen artean banatutako 7 ogiena eta zenbat otarre bete zenituzten.
Nola ez duzue ulertzen ez natzaizuela ogiei buruzari. Kontuz fariseoen eta saduzearren legamiarekin. Orduan jabetu ziren ez ziela esan ogi legamiarekin kontuz ibiltzeko. Fariseo eta saduzearren irakaspenekin baizik. Teaching of the Pharisees and Sadducees. Feliperen Zesareara iritsi zenean. Galdera hau egin zien Jesusek bere ikasleei. Gizonaren semea nor dela dio jendeak. Haiek erantzun, batzuek Joan bataiatzailea dela, beste batzuek Elias, besteek Jeremias edo profetaren bat. Jesusek galdetu zien eta zuek nor naizela diozue. Who do you say I am? Simon Simon Pedrok erantzun, zu Mesias zara, jainko biziaren semea. Orduan, Jesusek esan zion, zorionekoa zu, Simon, Jonasen semea, hori ez baitizu ezur mamizko inork agertu. Zeruko nire aitak baizik. Eta nik hau diotsut, Pedro zara zu, eta arkaitz horren gainean eraikiko dut nik neure eliza. Eta erioaren indarrak ere ez du menderatuko. Jainkoaren erreinuko giltzak emango dizkizut. Zuk mundu honetan lotua zeruan ere loturik geldituko da. Eta zuk mundu honetan askatua zeruan ere askaturik geldituko da. will be loosed in heaven. Orduan, bera Mesias zela inori ez esateko agindu zien Jesusek ikasleei. Christ. From that time Une hartatik hasi zen Jesus bere ikasleei azaltzen. Berak Jerusalemera igo eta zahar. Apaizburu eta lege maisuen aldetik asko sufritu behar zuela. Hil egingo zutela eta 3 egunen buruan piztu egingo zela. and that he must be killed, and on the third day be raised to life. Peter took him Pedro, aside. Jesus aparte harturik, gogor egiten hasi zitzaion. Ez dezala jainkoak nahi. Jauna, ez zaizu horrelakorik gertatuko. Baina Jesusek, itzulirik, esan zion Pedrori, alde nire ondotik. Satanas, oztopo haiz niretzat. Hire asmoak ez baitituk jainkoarenak. Gizakiarenak baizik. Stumbling block to me. Do not have in mind the things of God, but the things of men. Then Jesus Orduan, said to his disciples, esan zien Jesusek bere ikasleei. Nire ondoren etorri nahi duenak guko egin biezaio bere buruari. Bere gurutzea hartu eta jarrai biezak. Izan ere, bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia niregatik galtzen duenak. Ordea, eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea. Bere bizia galtzen badu. Eta zer eman dezake gizakiak berriro bizia bere ganatzeko. Izan ere, gizonaren semea bere aitaren aintzaz beterik etorriko da aingeruekin. Eta, orduan, bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Benetan diotsuet, hemen daudenetako batzuk ez dira hilko. Harik eta gizonaren semea errege bezala etortzen ikusi arte. For they see the Son of Man coming in his kingdom. after Handik 6 egunera. Jesusek Pedro, Santiago eta honen anaia Joan hartu eta mendi garai batera eraman zituen aparte. by themselves. There Eta antzaldatu egin zen haien aurrean. Aurpegia eguzkia bezain distiratsu bihurtu zitzaion eta jantziak argia bezain zuri.
Just then Hartan, Elias eta Moises agertu zitzaizkien Jesusekin hizketan. Jesus. Peter said, Pedrok esan zion Jesusi, jauna, zein ederki gauden hemen. Nahi baduzu, 3 etxola egingo ditut bertan. Bata zuretzat, bestea Moisesentzat eta bestea Eliasentzat. Oraindik hizketan ari zela. Hodei argi batek estali zituen. Eta mintzo batek hodeitik esan zuen. Hauxe dut neure seme maitea. Hauxe dut atsegin. Entzun berari. listen to him. When the disciples heard Hau this, entzutean, ikasleak auspez erori ziren beldur ikaraz. but Jesus came Hurbildu zitzaien Jesus, ukitu eta esan zien, zuti zaitezte. Ez beldurtu, Don't be afraid. when they looked up. begiak altxaturik, Jesus bakarrik ikusi zuten eta besterik inorez. As they were coming Menditik beherakoan, agindu hau eman zien Jesusek. Ez esan inori ikusi duzuena. Harik eta gizonaren semea hildakoen artetik piztu arte. the disciples Orduan, ikasleek galdetu zioten. Zergatik diote, bada, lege maisuek lehenbizi Eliasek etorri behar duela. Jesusek erantzun zien, bai, Eliasek etorri behar zuen eta dena jaunak nahi bezala eraberritu. Baina, egia esan, etorri da Elias, eta, onartu beharrean, gogoak emandako guztia egin diote. Era berean sufriaraziko diote gizonaren semeari ere. In the same way, the Son of Man is going to suffer at their hands. then the Orduan, Juan bataiatzailea ari zitzaiela jabetu ziren ikasleak. disciples. When they Jendearen gana itzuli zirenean, gizon bat ondoratu zitzaion Jesusi eta aurrean belaunikatuz. he said, Esan zion, jauna, erruki zaitez nire semeaz. Epileptikoa da eta gorriak ikusten ari da. Maiz erortzen da sutara eta uretara. The fire or into the water. I brought him to your Zure ikasleei ekarri diet, baina ezin izan dute sendatu. Unbelieving. Jesusek esan zien, hau gizaldi zinez gogor eta makurra. Noiz arte egon beharrote dut zuekin. Noiz arte jasan beharrote zaituztet. Ekarri mutila, How long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Jesus Jesusek gogor egin zion deabruari eta mutilaren gandik atera egin zen hau. Une hartatik sendatuta gelditu zen. then Orduan, ikasleek, Jesusengana hurbildurik, bakarrean galdetu zioten, eta guk, zergatik ezin izan dugu bota deabrua. Erantzun zien, zuen sinesmena eskasa delako. Benetan diotsuet, sinesmena bazenute. Mostaza hasia bezain txikia izanik ere. Mendi honi, aldatu hemendik ara, esan ez gero. Aldatu egingo litzateke. Mountain move from here to there and it will move. Nothing will be impossible for you.
Ez litzateke zuentzat ezinezkorik izango. When they came, Galilean zehar elkarrekin zebiltzala. Jesusek esan zien ikasleei, gizonaren semea gizakien eskuetara emango dute. They will kill him. Hil egingo dute, baina 3. egunean piztu egingo da. Ikasleak oso nahigabeturik gelditu ziren. and the disciples were filled with grief. Jesus eta ikasleak Kafarnaumera iritsi zirenean. Tenplurako zerga biltzen zutenek Pedrorengana joan eta esan zioten. Zuen maisuak ez al du tenplurako zerga ordaintzen. Bai, erantzun zien, Pedro etxeratu zenean. Jesusek aurrea hartu zion. Esanez, zer deritzozu, Simon, lurreko erregeek zeinengandik jasotzen dituzte zergak edo kontribuzioak. When Peter Etxekoengandik ala arrotzengandik. was the first to speak. What do you think, Simon? He asked, From whom do the kings of the earth collect duty and taxes? From their own sons or from others? "From others." Pedrok erantzun zion arrotzengandik. Jesusek, orduan, etxekoak libre daude, beraz. Alaz guztiz ere, inori zer esanik ez emateko. Zoaz aintzirara, bota amua eta hartu lehenengo aterako duzun arraina. Irekiozu ahoa, eta biren zerga ordaintzeko dirua aurkituko duzu. Hartu eta ordaindu zeure eta bion partea. Hurbildu ziren ikasleak Jesusengana eta galdetu zioten nor da jainkoaren erreinuan handiena. Jesusek haur bati dei egin eta haien aurrera ekarririk. And he said, Esan zien, benetan diotsuet, berriro aurren antzeko bihurtzen ez bazarete. Ez zarete sartuko jainkoaren erreinuan. Beraz, haur hau bezain txiki bihurtzen dena hori da jainkoaren erreinuan handiena. And whoever welcomes Eta honelako aurra nire izenean onartzen duenak neu onartzen nau. But if anyone causes Niregan sinesten duten txiki hauetakoren bat galbidean jartzen duenak. Hobeluke errotarri bat lepotik erantzi eta itsas ondora amilduko balute. hung around his neck and to be drowned in the depths of the sea. Woe to the world because of the things Doakabeak munduan sinesmena galbidean jartzen dutenak. things must Bai, nahita ez gertatu beharrekoa da hori. Baina doakabeak inoren sinesmena galbidean jartzen dutenak. if your Zeure eskuak naiz oinak galbidean jartzen bazaitu. foot Moztu eta bota. Hobe duzu esku motz edo hankamotz betiko bizitzan sartu. Bi esku naiz bi oinekin betiko sutara jaurtia izan baino. maimed or crippled than to have two hands or 2 feet and be thrown in eternal fire. And if your eye Eta causes zeure you to begiak sin, galbidean jartzen bazaitu. out. Atera eta bota. Hobe duzu begi bakar betiko bizitzan sartu. Bi begiekin infernuko sutara jaurtia izan baino. And to be thrown into the fire of hell. See that you do not Kontuz, look down ez on the dezazuela txiki hauetako inor I tell gutxietz. you that they're angels Zeren, egia esan. of my Father in heaven. Hauen aingeruak zeruko nire aitaren aurpegia ikusten ari baitira etengabe. Zer deritzozue? Gizon batek 100 ardi baldin baditu eta bat galtzen bazaio. Ez ote da, beste 99 mendian utzirik. Galduaren bila joango. Eta aurkitzen badu. Benetan esaten dizuet. Poz handiagoa hartzen duarekin. Galdu ez diren beste 99ekin baino. Era berean, zeruko zuen aitak ez du nahi txiki hauetako inor galtzerik. Zure senide batek bekatu egiten badu. Zoaz berarengana eta zentzarazi bakarrean. Jaramon egiten badizu. Irabazia duzu senidea. Jaramonik egiten ez badizu. Berriz, hartu zeurekin lagun bat edo bi.
Auzi oro bi edo hiru lekukoren aitorpena erabaki dadin. Haiei ere jaramonik egiten ez badie. Esaiozu elkarteari, eta elkarteari ere jaramonik egin nahi ez badio. Izan bedi zuretzat gentil edo zergalari baten pareko. Tax collector. I tell you, Benetan diotsuet, zuek mundu honetan lotua. Zeruan ere lotua geldituko da. Eta zuek mundu honetan askatua. Zeruan ere askatua geldituko da. will be loosed in heaven. Again, Beste hau ere esaten dizuet. Zuetako bik mundu honetan jainkoari zerbait eskatzeko elkar hartzen badute. without any, Eman egingo die zeruko nire aita. it will be done for you by my Father in heaven. For Izan ere, nire izenean bizpahiru lagun nonbait biltzen badira han nago ni beraien artean. Then Peter Orduan, came to hurbildu Jesus zitzaion Pedro Jesusi eta galdetu zion. Jauna, zenide batek bidegabekeriaren bat egiten badit. Zenbat aldiz barkatu behar diot? 7 aldiz. Jesusek erantzun zion, 7 aldiz ez, 7.000 7 aldiz. Therefore the Hain zuzen, zerbitzariekin kontuak garbitu nahi izan zituen erregearekin bezala gertatzen da jainkoaren. Erregetzarekin, kontuak garbitzen hasi orduko milioi asko zor zizkion zerbitzari bat eraman zioten. Honek ez zuen zerez ordaindu. Eta nagusiak bera, emaztea, seme-alabak eta ondasun guztiak saltzeko agindu zuen. Zorra ordainarazteko, zerbitzariak, orduan, nagusiaren oinetan auspezturik. Eskatu zion, emadazu hastia, eta dena ordainduko dizut. Nagusiak, errukiturik, dena barkatu eta libre utzi zuen zerbitzaria. Baina zerbitzariak, irten orduko, diru pixka bat zor zion zerbitzu lagun batekin egin zuen topo eta lepotik heldurik eta ito beharrean. Esaten zion, emadak zor duana. Laguna oinetara erori zitzaion erreguka emadak hastia eta dena ordainduko dia. Baina hark ezetz, eta joan eta kartzelan sartu zuen zorra ordaindu arte. had the man thrown into prison until he could pay the debt. When the other Gertatua servants saw what ikusirik, had happened, they beste were zerbitzariak biziki nahi gabetu ziren. Eta guztiaren berri nagusiari ematera joan ziren. Then the Orduan, nagusiak zerbitzariari berriro dei egin eta esan zion. Zerbitzari gaizto hori, horrenbesteko zorra barkatu diatnik. Erregutu dida alako. servant, he said. I canceled all that debt of yours because you begged me to. Ez aluenik ere eure laguna zerrukitu behar, ni eta zerrukitu nintzen bezala. In anger, Eta, haserre bizitan, zigorpean utzi zuen nagusiak zor guztia ordaindu arte. until he should pay back all he owed. Berdin egingo dizue zeruko nire aitak, senideok elkarri bihotzez barkatzen ez badiozue. when Jesus Hitzaldi hau amaitu zuenean, Galileatik alde egin eta Judeako mugetan sartu zen Jesus. Jordan ibaiaz beste aldera igaroz. Jende multzo handiek jarraitu zioten eta Jesusek gaixoak sendatu zizkien. Fariseo batzuek hurbildu eta, zertan harrapatuko, galdetu zioten, zilegi alzaio gizonari emaztea edozein arrazoigatik ustea.
asked, Is it lawful for a man to divorce his wife for any and every reason? Haven't you read? Hark erantzun zien, ez alduzu irakurri liburu santuek diotena. Egileak hasieran gizaseme eta emakume egin zituela. Alegia, eta esan ziela, horregatik, gizasemeak bere aita amak utziko ditu eta emazteari elkartuko zaio. Eta biak bat izango dira. Beraz, aurrerantzean ez dira bi. Bat baino, horrela, bada, Jainkoak uztartu duena ez beza gizakiak aska. Galdetu zioten. Zergatik eman zuen. Bada, Moisesek dibortzio agiria idatzi eta emaztea usteko baimena. Jesusek erantzun zien. Jainkoaren gauzetan itsu zaretelako eman zizuen Moisesek emaztea usteko baimena. Baina hasieran ez zen horrela. Onanik esan, inork bere emaztea utzi eta beste bat hartzen badu. Legearen kontra elkartuak ez badira behintzat. Adulterio egiten du. Orduan, ikasleek esan zioten, senar emazteen arteko lotura horrelakoa bada, ez du merezi ezkontzea. Jesusek erantzun zien ez dira denak hori onartzeko gai, jainkoak gai egiten dituenak baizik. Batzuk ez dira ezkontzen jaiotzaz ezin dutelako. Beste batzuk, giza eskuz ezinduak izan direlako. Beste batzuk, berriz, jainkoaren erregetzagatik hala erabaki dutelako. Onar dezakeenak onar beza. Orduan, haurrak eraman zizkioten Jesusi, haien gain eskuak ezarriz otoitz egin zezan. Ikasleek, berriz, haserre egiten zieten. Jesusek esan zien, utzi aurrei niregana etortzen. Ez galarazi, horrelakoek baitute jainkoa errege. Eta, aurrei eskuak ezarri ondoren, joan egin zen handi. Behin batez, gazte batek Jesusengana hurbildu eta esan zion. Maizu, zer honik egin behar dut? Betiko bizia eskuratzeko. Jesusek erantzun zion. Zergatik galdetzen didazu onari buruz. Jainkoa bakarrik da ona. Betiko bizian sartu nahi baduzu. Gorde aginduak. Zein agindu? Galdetu zion. Eta Jesusek, ez hil inor, ez egin adulteriorik, ez ostu, ez egin gezurrezko testigantzarik. Ogoratu aita amak eta maitatu lagun urkoa zeure burua bezala. Gazteak, orduan, hori guztia bete dut, zer falta dut oraindik. Jesusek erantzun zion, guztiz ona izan nahi baduzu. Zoaz, saldu zeure ondasunak eta eman behartzuei. Zeure aberastasuna zeruan izan dezazun. Gero, zatoz eta jarraitu niri. Hitz hauek entzutean, atsekabe alde egin zuen gazteak, ondasun handien jabe baitzen. Jesusek esan zien bere ikasleei. Benetan diotsuet, nekez sartuko dira aberatzak jainkoaren erreinuan. Berriro diotsuet, orratzaren begitik gamelua igarotzea errazago. Aberatsa jainkoaren erreinuan sartzea baino. Hitzok entzutean, ikasleek, erabat nahasturik, honela zioten, nor salba daiteke, orduan. Jesusek begira jarri eta esan zien. Gizakientzat ezinezkoa da hori, baina jainkoak dena dezake. Orduan, Pedrok esan zion Jesusi, ara, guk dena utzi dugu zuri jarraitzeko. Zer izango da guretzat? Jesusek erantzun, benetan diotsuet, jainkoak mundu hau berregitean. Gizonaren semea bere aintzazko tronuan eseriko denean. Zuek ere, nire jarraitzaileok, 12 tronutan eseriko zarete, Israelgo 12 leinuak epaitzeko. Eta niregatik etxeak, senideak, aita, ama, seme-alabak eta lurrak uzten dituenak. 100 alako jasoko du eta betiko bizia izango ondare. Orain lehenengo diren asko azkeneko izango dira orduan eta orain azkeneko direnak lehenengo. Izan ere, jainkoaren erregetzarekin mahasti nagusiarekin bezala gertatzen da. Goizean goiz bere mahastirako langile bila atera zen.
Eguneko lanaren ordainetan zilarrezko txanpon bana emateko tratua egin ondoren. Mahastira bidali zituen langileak. Goizeko 9 aldera berriro atera zen eta beste batzuk plazan lanaren zain ikusirik. Esan zien, zoazte zuek ere nire mahastira eta ordainduko dizuet bidezko dena. Eta haiek ere joan egin ziren. Atera zen berriro 12 aldera eta 3 aldera. Eta gauza bera egin zuen. Arratsaldeko 5 aldera ere atera zen eta bertan batzuk geldi aurkiturik. Esan zien, zertan zaudete hemen egun osoan lanik egin gabe. About the 11th hour, he went out and found still others standing around. He asked them, Why have you been standing here all day long doing nothing? Because no one has hired us. Erantzun zioten ez gaitu inork lanerako hartu. Hark, orduan, zoazte zuek ere nire mahastira. when evening came, the Iluntzean, nagusiak mahastiko arduradunari esan zion. Deitu langileei, eta emaiozu bakoitzari bere soldata. Azkenekotik hasi eta lehenengora. the workers who were Etorri ziren, bada, arratsaldeko 5 eta zilarrezko txanpon bana jaso zuten. first, Lehenengo ordukoek, txanda iritsi zitzaienean, besteek baino gehiago jasoko zutela uste zuten. Baina haiek ere zilarrezko txanpon bana jaso zuten. Orduan, nagusiagatik gaizki esaka hasi ziren eta esan zioten berari. Azkeneko hauek ez dute ordubete besterik lan egin eta guri adina ordaindu diezu. Egun osoko nekea eta beroa jasan ditugun hoi adina, baina nagusiak erantzun zion haietako bati. Adiskide, ez dizut bidegabekeriarik egiten. Ez aldugu tratua zilarrezko txanpon batean egin. Tori dagokizuna eta zoaz, zuri adina eman nahi diot azkeneko honi ere. Don't I have the right to do Ezin ote dut neure diruaz nahi dudana egin. or are you Alani ona naizelako ezin ikusia didazu. so the last will be first. Horrela, azkenekoak lehenengo izango dira eta lehenengoak azkeneko. Now, as Jesus Jerusalemera igotzen ari zela, Jesusek 12 ikasleak aparte hartu eta esan zien bidean. We are going up to Jerusalem. Ara, Jerusalemera igotzen ari gara. Eta gizonaren semea apaizburuen eta lege maisuen eskuetara emango dute. Heriotzara kondenatuko dute. And we'll turn him over to the Eta atzerritarren eskuetara emango. Hartaz iseka daitezen. Zigortu eta gurutziltza dezaten. Baina 3. egunean piztu egingo da. On the third day, he will be raised to life. then the mother of Zebedee Zebedeoren emaztea bere semeekin Jesusi hurbildu eta aurrean auspeztu zitzaion eskabide bat. Egiteko, Jesusek galdetu zion, zer nahi duzu, eta hark, agindu ezazu nire 2 seme hauek. Zu errege izatean, bata zure eskuinean eta bestea ezkerrean jar daitezela. You don't know what you are asking. Jesusek erantzun, ez dakizu ezer eskatzen ari zareten. Gauza alzarete nik edan behar dudan edari saminetik edateko. Bai, gauza gara, esan zioten, Can you drink the cup I am going to drink? We can. they answered. Jesus said to them, Jesusek, orduan, nire edari saminetik edan. Bai, edango duzue, baina nire eskuin ezkerretan eseri ahal izate hori ez dago nire eskuin hori ematea. Nire aitak norentzat prestatua duen. Hari emango zaio. when the 10 heard about Beste 10 hori entzutean, bi anaien aurka haserre jarri ziren.
Jesus called them together. Baina Jesusek dei egin eta esan zien. Dakizuenez, herrietako buruzagiek menpean hartzen dituzte herriak. Eta handi mandiek beren agintea ezartzen diete. Zuen artean, ordea, ez du horrela izan behar. Zuen artean handien izan nahi duena izan bedi zuen zerbitzari. Eta zuen artean lehenengo izan nahi duena izan bedi guztion morroi. Gizonaren semea bezala. Ura ez da etorri zerbitzatua izatera. Zerbitzari izatera baizik. Bere bizia guztien alde ordainsaritzat ematera. As Jesus and his disciples Haiek Jerikotik irteten ari zirela, jendetza handia zioan Jesusen ondoren. two blind Bide ertzean eserita zeuden bi itsu. Jesus igarotzen ari zela entzunik. Oihuka hasi ziren. Erruki zakizkigu. Jauna, Daviden semea. the crowd rebuked them. Jendeak gogor egiten zien. Isilarazteko, baina haiek areago oihu. Erruki zakizkigu. Jauna, Daviden semea. Jesus stopped and Gelditu zen Jesus, dei egin eta esan zien zer nahi duzuen iregandik. Haiek erantzun, begiak zabaltzea, jauna. Jesus had compassion. Jesusek, gupidaturik, begiak ukitu zizkien. Eta une berean ikusmena etorri zitzaien berriro. Eta Jesusen ondoren joan ziren. Immediately it received their sight and followed him. As they approached Jerusalem, Jerusalemera hurbildu zirenean, Oliamendi inguruko Betfage herriskara iritsirik. Bi ikasle bidali zituen Jesusek. Esanez, zoazte aurreko herriska horretara. Berehala, asteme bat aurkituko duzue lotuta. Eta astakume bat arekin. Askatu eta ekarri niri. Eta inork ezer esaten badizue, erantzun, jaunak behar ditu, baina berehala itzuliko ditu. this took place. Hori jainkoak profetaren bidez esana bete zedin gertatu zen. Say to the daughter Esan zion niri ederrari, ara, badatorkizu zeure erregea, apal eta astotxo baten gainean, astakume baten gainean. donkey. The disciples went Joan ziren, bada, ikasleak eta Jesusek agindu bezala egin zuten. Astemea eta astakumea ekarri eta beren jantziak bizkarrean ezarri zizkieten. Eta Jesus gainean eseri zen. a very long Askok eta askok jantziak zabaldu zituzten bidean. Beste batzuek, berriz, zuhaitzei adaskak moztu eta bidean edatu zituzten. crowds that went ahead of Aurretik eta atzetik zioan jendeak honela zioen oihuka. Osanna Daviden semeari. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Gora jainko gorena. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest! when Jesus entered Jesus Jerusalemen sartu zenean, hiri osoak, asaldaturik, galdetzen zuen, nor dugu hau. the crowds answered,
Jendeak erantzuten zuen, Jesus profeta da, Galileako Nazaretekoa. Jesus tenpluan sartu zen, eta bertan salerosketan ari ziren guztiak kanpora bota zituen eta diru trukatzaileen eta uso saltzaileen mahaiak irauli. Eta esan zien, liburu santuak dio, nire etxea otoitz etxe izango da. Zuek, berriz, lapur zulo egina duzue. Tenpluan itsuak eta errenak hurbildu zitzaizkion eta sendatu egin zituen. Baina apaizburuak eta lege maisuak haserre bizian zeuden. Jesusek egiten zituen gauza harrigarriengatik eta haurrak tenpluan gora Dabiden semea. Oihuka ari zirelako, eta esan zioten, ez al duzu entzuten zer dioten horiek. Jesusek erantzun zien, bai, eta zuek ez al duzue inoiz liburu santuko pasarte hau irakurri. Umetxoen eta bularreko haurtxoen ahotik atera duzu gorespena. Have you never read? From the lips of children and infants, you have ordained praise. Eta haiek bertan utzi eta hiritik kanpora atera zen, Betaniara, eta han eman zuen gaua. Biharamun goizean, berriro hirira zetorrela, Jesus gosetu egin zen. Pikondo bat bide bazterrean ikusirik. Bertara hurbildu zen, baina ez zuen aurkituan hostoa besterik. Orduan, pikondoari esan zion, ez bedi iregandik gehiago fruiturik sor. Eta bat batean ihartu egin zen pikondoa. Hori ikusirik, harritu egin ziren ikasleak eta galdetu zioten Jesusi. Nolatan ihartu da bat batean pikondoa? Jesusek erantzun, benetan diotsuet, zalantza gabeko sinesmena baldin baduzue. Ez duzue pikondoarena bakarrik egingo. Baizik eta, ken adi hortik eta amildu itsasora mendi honi esaten badiozue.
Halaxe gertatuko da. If you believe, Otoitzean sinesmenez eskatzen duzuen edozer gauza lortuko duzue. Jesus tenplura joan zen, eta, irakasten ari zela, apaizburuak eta herriko zaharrak hurbildu zitzaizkion. Galdezka, zein aginpidez jokatzen duzu horrela? Nork eman dizu aginpide hori? Jesusek erantzun zien, nik ere gauza bat galdetuko dizuet. Erantzuten badidazue, esango dizuet nik ere zein aginpidez jokatzen dudan horrela. Joanek noren aginduz bataiatzen zuen. Jainkoaren aginduz ala giza aginduz. Haiek honela zioten beren artean. Jainkoaren aginduz ari zela esaten badiogu. Zergatik ez genion sinetsi erantzungo digu. Giza aginduz ari zela esaten badiogu. Berriz, jendearen beldur izan behar. Guztiek profetatzat baitaukategoan. For they all hold that John was a prophet. Beraz, erantzun zioten, ez dakigu, Jesusek, orduan, ba, nik ere ez dizuet esango zein aginpidez jokatzen dudan horrela. These things. What do you think? Jesusek esan zien, ea zer iruditzen zaizuen. Gizon batek bi seme zituen. Bataren gana joan eta esan zion. Seme, oa gaur maastira lanera. Hark erantzun zion ez dut nahi, baina handik berehala damutu eta joan egin zen. Bestearen gana ere joan zen aita eta gauza bera esan zion. Eta hark erantzun. Banoa, jauna, baina ez zen joan. Zuen ustez, bietatik zeinek egin zuen aitaren nahia. Lehenengoak, erantzun zioten, Jesusek esan zien, benetan diotsuet, zergalariak eta emagalduak zuek baino lehenago sartuko dira jainkoaren erreinuan. Izan ere, etorri zitzaizuen Joan bataiatzailea jainkoaren nahiari dagokion jokabidea azalduz. Eta ez zenioten sinetsi, zergalariek eta emagalduek. Ordea, sinetsi zioten. Eta zuek, hori ikusita ere, ez zarete aldatu. Oraindik ez diozue sinetsi, entzun beste parabola hau. Behin batean, nagusi batek maastia landatu zuen eta harresiz inguratu. Lurrean dolarea egin eta maastizainaren dorrea eraiki zuen. Gero, nekazari batzuei errentan utzirik, urrutira joan zen. Mahatsa biltzeko garaia iritsi zenean. Bere morroiak bidali zizkien nekazariei. Fruitutik zegokion partea jasotzera. Baina nekazariek morroiak hartu eta bata jo, bestea hil eta bestea harrikatu egin zituzten. Berriro beste morroi batzuk bidali zizkien. Aurrekoan baino gehiago. Eta haiei ere beste hainbeste egin zieten. Azkenik, bere semea bidali zien, honela pentsatuz, neure semeari bederen izango diote begirune. Nekazariek, ordea, semea ikustean, esan zuten beren artean. Oinordekoa duk, hil dezagun eta egin gaitezen maastiaren jabe. Hartu, maastitik kanpora bota eta hil egin zuten. Jesusek galdetu zien zer egingo ote dien nekazari horiei maasti jabeak itzultzean. Erantzun zioten, gupidarik gabe hilko ditu eta bere garaian fruitua emango dioten beste nekazari batzuen esku utziko. Du maastia. Jesusek esan zien, ez alduzue irakurri liburu santuak dioena. Etxegileek baztertutako harria giltzarri gertatu da. Jaunak egin du hori, gure begien harrigarri. Horregatik diotsuet, jainkoaren erreinua zuei kendu eta fruitua aterako dion herri bati emango zaio. Eta harri honen gainera erortzen dena lehertu egingo da. Eta harri hau inoren gainera erortzen bada. Txikitu egingo du. Parabola hauek entzutean, Jesus beraiengatik ari zela jabetu ziren apaizburuak eta fariseoak. Argatik, ura atxilotu nahian zebiltzan. Baina jendearen beldur ziren. Denek profetatzat zeukaten eta. Jesus berriro parabola bidez hitz egiten hasi zitzaien. Jainkoaren erregetzarekin, bere semearen esteiak ospatzen zituen erregearekin bezala gertatzen da. Bidali zituen morroiak gonbidatuei dei egitera. Baina haiek ez zuten etorri nahi izan. Berriro beste morroi batzuk bidali zituen.
Mandatu honekin, esaiezue gonbidatuei, ara, gertu daukat bazkaria. Iak ditut zezenak eta zekor gizenduak. Dena dago prest zatozte esteietara. Come to the wedding banquet. But they paid no attention. Baina gonbidatuek ez zuten jaramonik egin, bata bere sorora joan zen, bestea bere negozioetara. The rest Eta gainerakoek, morroiei heldurik, irainez bete eta hil egin zituzten. mistreated them and killed them. The king was Sumindu egin zen erregea eta soldaduak bidaliz. Hil egin zituen giza hiltzaile haiek eta zu eman herriari. he said to his servants, Gero, bere morroiei esan zien esteiak prest daude, baina gonbidatuak ez ziren gai. not deserve to come. Go to the street corners. Zoazte, bada, bidegurutzeetara eta deitu esteietara aurkitu ahala guztia. So the servants went out Atera ziren morroiak, bideetara eta aurkituriko guztiak bildu zituzten. On naiz gaizto, esteigela bazkaltiarrez bete zen. and the wedding hall was filled with guests. But when the king came in, Erregeak, bazkaltiarrak ikustera sartu zenean, estei jantzirik gabe zegoen bat ikusi zuen. he noticed a man there who was not wearing wedding clothes. Friend, he asked, Eta esan zion, adiskidea, nola sartu zara hemen estei jantzirik gabe, hark hitzik ez. the man was speechless. Then the king told Erregeak mahai zerbitzariei esan zien. Orduan, lot ezazue hanka eta esku. Eta bota kanpora, ilunpetara, negarra eta hortz karraska izango daan. and throw him outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. For many are invited, Zeren gehiago baitira deituak aukeratuak baino. but few are chosen. Then the Pharisees Fariseoek elkar hartu zuten, Jesusi galdera bat eginez tranpa jartzeko. Beraz, ikasle batzuk bidali zizkioten. Herodesen alderdikoekin. Galdetzera, maizu, badakigu egiazale zarena eta jainkoaren bidea behar bezala irakasten duzuna. Inoren zeresanak ez dizu asolarik. Ez baitiozu begiratzen gizakiaren itxurari. You pay no attention to who they are. Tell us then. Emaguzu, bada, zeure iritzia, zilegi alda Zesarri zerga ordaintzea, bai ala ez. Pay taxes to Caesar or not? But Jesus, Haien maltzurkeria igarriz, Jesusek esan zien, zergatik zatozkidate zirika, itxura zaleok. Show me the coin used for paying Ea, taxes. erakutsi zerga txampona. Haiek denario bat aurkeztu zioten. they brought him a denarius, and he asked them, Jesusek galdetu zien norenak dira irudi eta izen hauek. Erantzun zioten, Zesarrenak. Jesusek, orduan, eman, bada, Zesarrena Zesarri eta jainkoarena jainkoari. And to God, what is God's? when they heard this, they Harriturik gelditu ziren erantzun honekin eta Jesus bertan utzi eta alde egin zuten. that same day the Sadducees Egun berean, say that saduzear batzuk hurbildu zitzaizkion Jesusi. Hauek ez dute sinesten hildakoak pizten direnik. Eta honela galdegin zioten. Maizu, Moisesek esan zigun. Gizon bat seme alabarik gabe hiltzen bada. Haren anaia alarguntzarekin ezkonduko da. Anaiari ondorengoa emateko. For him. Now there were 7 brothers Behin batean, baziren gure artean 7 anaia. Zaharrena ezkondu eta seme alabarik gabe hil zen eta anaiari utzi zion emaztea. The same thing happened to the second Beste horren beste gertatu zitzaien bigarrenari eta hirugarrenari eta 7 gauza bera. the woman. Azkenik, hil zen emakumea ere. Now
Piztuerakoan, 7 zeinen emazte izango da, denena izana baitzen. married to her. Jesus replied, Jesusek erantzun zien, oker zabiltzate, liburu santuetan esana eta jainkoaren ahalmena ez dituzue ezagutzen. Izan ere, piztuerakoan ez da inor ezkonduko, zeruko aingeruak bezalakoak izango dira dena. What about the resurrection of the dead? Gainera, hildakoen piztueraz, ez alduzue irakurri jainkoak berak esan zizuena. Ni Abrahamen, Isaken eta Jakoben jainkoa naiz. Ez da hildakoen jainkoa, biziena baizik. He is not the God of the dead, but of the living. when the crowds heard Entzuten zegoen jendearen irakaspenaz txunditurik zegoen. hearing that Jesus Jesusek saduzearrak hitzik gabe utzi zituela jakitean, fariseoak elkarrekin bildu ziren. expert in the law, Eta beraietako lege gizon batek galdetu zion Jesusi azpikeriaz. Maizu, zein da legeko agindurik nagusiena? Jesus replied, Jesusek erantzun, maita ezazu jauna, zeure jainkoa, bihotz-bihotzez, gogo osoz eta adimen guztiz. Hori da agindurik nagusiena eta lehena. Eta bigarrena, ez garrantzi gutxiagokoa, hauxe da, maitatu lagun urkoa zeure burua bezala. Bi agindu hauetan oinarritzen dira liburu santu guztia. Oraindik fariseoak bildurik zeudela, Jesusek galdera hau egin zien. Zer diozue Mesiasi buruz? Noren ondorengoa da zuen ustez? Haiek erantzun zioten Davidena. Jesusek, orduan, eta Davidek nola esaten dio. Bada, jauna, jainkoaren espirituaren argiz. Hau baitio Davide, ona jaunak ene jaunari esana. Eseri nire eskuinean. Zeure etxaiak oinazpian jartzen dizkizudan bitartean. Beraz, Davidek jauna deitzen badio nola izan dezake ondorengo. no one could say Ezin izan zion inork erantzun eta egun hartatik aurrera ezen inor ausartu galderarik egiten. questions. Then Jesus said to the crowd, Honela mintzatu zitzaien Jesus jendetzari eta ikasleei. Lege maisuek eta fariseoek Moisesen irakatziak adierazteko eginkizuna dute. So you must obey them. Saia zaitezte. Beraz, haiek esaten dizueten guztia betetzen. Baina ez egiten dutena. Esaten baitute, baina egiten ez. For they do not practice what they preach. They tie up heavy loads. Zama astunak lotu eta besteei leporatzen dizkiete. Baina beraiek ez dute atzamar bat ere mugitu nahi. Themselves are not willing to lift a finger to move them. Everything they do, Egiten duten guztia. Jendeak ikusteagatik egiten dute. Larrutxa zabalak eraman ohi dituzte bekokian eta borlatxo luzeak jantzietan. they love the place of honor. Gogoko dituzte jai otorduetan mahaiburuak eta sinagogetan lehen aulkiak. Greeted in the market. Gogoko dute plazetan jendeak agur egitea eta guztiek, maizu, deitzea. But you are not Zuek, called ordea, ez utzi inori zuei, maizu, deitzen. Bat bakarra baita zuen maizua. Eta zuek denak senideak baitzarete. all brothers. And do not call anyone on earth Eta ez deitu lurrean inori, aita, bat bakarra baita zuen aita, zerukoa. he is in heaven. Nor are you to be called teachers. Eta ez utzi, gidari, deitzen ere, bat bakarra baita zuen gidaria, Mesias. The Christ. The greatest among you, Zuetako handiena izan bedi zuen zerbitzari. for whoever exalts Bere himself burua goratzen duena, beheratu egingo du jainkoak, eta bere burua beheratzen duena, goratu. will be exalted. Woe to you, teachers of the law and Aizuek, lege maizu eta fariseo itxura zaleok. Jendeari jainkoaren erreinuko sarrera izten diozuenok. You yourselves do not enter, nor will you let those enter who are trying to. Zuek ez zarete sartzen eta sartu nahi luketenei ez diezue uzten. Aizuek, lege maizu eta fariseo itxura zaleok. Norbait judu berri egiteagatik itsaso eta lehor zabiltzate eta. Egin duzuenean,
zeuek baino gaiago bihurtzen duzue infernurako. Aizuek, gidari itsuok, honela irakasten duzue. Tenpluarengatik zin egiteak ez du baliorik. Tenpluko urrearengatik zin egiteak. Ordea, behartu egiten du. Zoro itsuok alakook. Zer da handiago urrea ala urrea sagaratzen duen tenplua? Beste hau ere irakasten duzue. Aldareagatik zin egiteak ez du baliorik. Aldare gaineko opariagatik zin egiteak. Ordea, behartu egiten du. Itsuok alakook. Zer da handiago oparia ala oparia sagaratzen duen aldarea? Aldareagatik zin egiten duenak, aldareagatik eta gainean dagoen guztiarengatik egiten du zin. Tenpluarengatik zin egiten duenak. Tenpluarengatik eta bertan bizi den jainkoarengatik egiten du zin. Zeruarengatik zin egiten duenak. Jainkoaren tronuarengatik eta bertan esertzen denarengatik egiten du zin. Aizuek, lege maisu eta fariseo itxura zaleok. Barazkirik kaskarrenen hamarrenak ordaintzen dituzue. Eta legeko gauzarik garrantzizkoenak. Berriz, zuzenbidea, errukia eta leialtasuna. Bazterrera uzten. Hauek bete behar zenituzketen. Haiek baztertu gabe. Gidari itsuok, eltsoa iragazten duzue eta gamelua irensten. Aizuek, lege maisu eta fariseo itxura zaleok. Edalontzia eta platera kanpotik garbitzen dituzue. Barrutik lapurretaz eta gutiziaz gainezka beterik dauden bitartean. Fariseo itsu hori, garbi ezazu lehenik edalontzia barrutik, kanpotik ere garbi geldi dadin. Aizuek, lege maisu eta fariseo itxura zaleok. Hilobi zurituen antzeko zarete. Kanpotik itxura ederrekoak dira, baina barrutik hil ezurrez eta ustelkeriaz beteak. Berdin zuek, azaletik zintzoak jendaurrean, baina barrutik itxurakeriaz eta gaiztakeriaz beteak. Aizuek, lege maisu eta fariseo itxura zaleok. Profeten hilobiak eraikitzen eta gizon zintzoen hilarriak apaintzen dituzue. Esanez, gure arbasoen garaian bizi izan bagina. Ez genukeen profeten hilketan haiekin parterik izango. Horrela, zeuek aitortzen duzue profetak hil zituztenen ondorengo zaretela. Bete ezazue, bada, zeuen gurasoen egintza gaiztoen neurria. Zugeok, zugegorrik umeok. Nola egingo diozue ies infernuko zigorrari? Hor bidaliko dizkizuet nik profetak. Jakintsuak eta lege maisuak. Eta zuek batzuk hil eta gurutziltzatu. Besteak sinagogetan zigortu eta herririk herri erasoka erabiliko dituzue. Horrela, zuen kontu ezarriko da lurrean isuria izan den errugabe guztien odolaren errua. Asiabel zintzoaren odoletik. Eta santutegitik aldarea bitartean hil zenuten Barakiasen seme Zakariasen odoleraino. Benetan diotsuet, gizaldi honi emango zaio horren guztiaren zigorra.
Jerusalem, Jerusalem, profetak hiltzen eta jainkoak zuri bidaliak harrikatzen dituzuna. Zenbat aldiz ez ditut bildu nahi izan zure seme-alabak. Oiloak txitak hegalpean bildu ohi dituen bezala. Eta zuek ez duzue nahi izan. You who killed the prophets and stoned those sent to you. How often I have longed to gather your children together, as a hen gathers her chicks under her wings, but you are not willing. Look, Horra bada, utzik geldituko zaizue etxea. left you desolate. For I tell you, Eta esaten dizuet ez nauzuela ikusiko. Harik eta hau esango duzuen arte. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Jesus left the temple Jesus tenplutik atera eta bazioan. Orduan, ikasleek hurbildu eta tenpluko eraikinak erakutsi zizkioten. You see all these Baina Jesusek esan zien, ikusten duzue hori guztia. Ez da, benetan diotsuet, ez da hemen harririk harri gainean geldituko. Dena suntsituko dute. be left on another. Everyone will be thrown down. As Jesus was sitting on the Gero, Mount of Olives, Oliamendin eserita zegoela. Ikasleek bakarrean hurbildu eta galdetu zioten. Ezaguzu noiz gertatuko den hori. Eta zein izango den zure etorreraren eta munduaren azkenaren ezaugarria. When will this happen? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Jesus answered, Watch out, Jesusek erantzun zien, kontuz. Ez zaitzatela inorken gaina. for many will come. Asko etorriko dira. Nire izena berenganatuz eta esanez. Ni naiz Mesias. Eta jendea franko engainatuko dute. You will hear of wars. Gerra hotz eta zurrumurruak entzungo dituzue. Wars. Begira, ez izutu, gertatu beharrekoa baita hori guztia. Baina oraindik ez da azkena. Such things must happen, but the end is still to come. Nation will rise against nation. Izan ere, nazioa nazioaren kontra eta erreinua erreinuaren kontra altxatuko dira. Goseteak eta lurrikarak izango dira han eta hemen. In various places. All these are the beginning. Baina hori guztia erdiminen hasiera da. Then you will be. Zori larrian jarriko zaituztete eta hil egingo, herri guztiek gorroto izango dizuete niregatik. And put to death. And you will be hated by all nations because of me. At that time, Orduan, askok fedeari uko egingo diote eta elkar saldu eta gorrotatuko dute. faith. And will betray and hate each other. And many false prophets Anitz sasi profeta altxatuko dira eta asko engainatuko dituzte. and deceive many people. Because of the increase of Eta wickedness, gaiztakeria ugaltzean gehienen maitasuna oztu egingo da. will grow cold. But he who stands firm to Baina azkeneraino sendo irauten duena horixe izango da the salbatua. gospel of the kingdom will Mundu guztian hotz egingo da jainkoaren erregetzaren berri onau. Herri guztiek haren berri izan dezaten. Orduan etorriko da azkena. see standing in Daniel profetak aipatzen duen profanatzaile iguingarria toki santuan ezarria ikusiko duzuenean. Irakurleak uler beza. then that those who are in Judea Orduan, Judean daudenek ihes egin bezate mendietara. house go
etxe gainean dagoena ez bedi jaitz etxeko gauzak hartzera. Eta soroan dena ez bedi itzul soingaineko bila. Doakabeak egun haietan aurdun daudenak eta bularreko aurrak dituztenak. Eskatu jainkoari ies egin beharra neguan edo larun batez gerta ez dakizuen. Zeren munduaren hasieratik orain arte izan ez den eta izango ez den bezalako larrialdi handia. Izango baita orduan. Eta jainkoak aldi hori laburtuko ez balu. Ez litzateke inortxo ere bizirik aterako. Baina, aukeratuak direla eta laburtu egingo ditu egun horiek. Orduan, norbaitek, ona hemen Mesias, edo, haraan, esango balizue, ez sinetsi. Izan ere, gezurrezko Mesiasak eta sasi profetak agertuko dira eta aukeratuak berak ere. Ahal balitz, engainatzeko moduko mirari handiak eta egintza harrigarriak egingo dituzte. Horra, jakinaren gainean jarri zaituzte taldez aurretik. Beraz, norbaitek, ara, basamortuan dago esaten badizue. Zuek ez irten, edo, ara, etxe barruan dago esaten badizue. Ez sinetsi. Izan ere, tximistak une batean sortaldetik sartalderaino argi egiten duen bezala. Hala izango da gizonaren semearen etorrera. Sarraskian han biltzen dira putreak. Egun haietako larrialdiaren ondoren. Berehala, eguzkia ilunduko da. Ilargiak ez du argirik egingo. Izarrak zeru goitik amilduko dira. Eta hortzia dardarka hariko. Orduan, gizonaren semearen seinalea azalduko da zeruan. Eta lurreko leinu guztiak bular joka hariko dira. Gizonaren semea zeruko odei artean ahalmen eta aintzaz beterik etortzen ikustean. Orduan, bere aingeruak bidaliko ditu turuta hotz ozenez. Eta haren aukeratuak bilduko dituzte lau haizeetatik. Lurmuga batetik besteraino. Ikasi pikondoaren irudi honetatik. Kimua berritzen eta ostoa zabaltzen zaioneko. Badakizue uda hurbildela. Era berean, gauza horiek ikustean, jakizue hurbildela, gizonaren semea ate ondoan duzuela. Benetan diotsuet, gizaldi honetakoak hil baino lehen gertatuko dira gauza guztio. Zeru lurrak igaroko dira, baina nire hitzak ez dira bete gabe igaroko. Baina zein egunetan edo ordutan gertatuko den. Ez daki inork, ez zeruko aingeruek, ez semeak, aitak bakarrik baizik, noeren garaian bezala gertatuko da gizonaren semearen etorrerakoan. Uholdearen aurretik, jan edanean ziarduen eta ezkondu egiten zen jendea. Noe ontzian sartu zen arte. Eta ez ziren konturatu. Uholdea iritsi eta denak eraman zituen arte. Gauza bera gertatuko da gizonaren semearen etorrerakoan ere. Soroan izango diren bi gizonetatik, bata eraman eta bestea utzi egingo dute. Errotan ehotzen ariko diren bi emakumeetatik, bata eraman eta bestea utzi egingo dute. Zain egon, beraz, ez baitakizue zein egunetan etorriko den zuen jauna. Gogoan hartu hau, etxeko nagusia, lapurra gaueko zein ordutan etorriko den jakingo balu. Zain egongo litzateke eta ez luke etxea zulatzen utziko. Prest egon, bada, zuek ere, gutxien uste duzuen orduan etorriko baita gizonaren semea. Izan zaitezte morroi leial eta zentzuduna bezala. Nagusiak etxeko morroiei bere orduan janaria banatzeko eginkizuna eman diona bezala. Zorionekoa morroi hori, nagusiak, iristean, agindua egiten aurkitzen badu. Benetan diotsuet, bere ondasun guztien buru ipiniko du. Baina morroia gaiztoa bada eta nagusiak luzatu egingo duelakoan. Bere morroikideak jotzen eta mozkorrekin jan edanean hasten bada. Gutxien espero duen egunean eta gutxien uste duen orduan etorriko zaio nagusia.
eta zigorrik gogorrena ezarriko dio eta itxurazaleek merezi duten zoria emango. Negarra eta hortz karraska izango dira han. At that time, Jainkoaren erregetzarekin. Kriseiluak hartu eta senar ezkonberriari bidera irten zitzaizkion 10 neskatxekin bezala. Gertatzen da, 5 of them were neskatxetako 5 zentzugabeak ziren eta 5 zentzudunak. the foolish ones took Kriseiluak hartzean zentzugabeek ez zuten oliorik hartu. with them. The wise, however, Zentzudunek, ordea, kriseiluekin batera olioa ere hartu zuten ontzietan. room was a long time in coming. Senarrak luzatzen zuenez, logaletu egin ziren denak eta loak hartu zituen. Gauerdian oihu bat izan zen, hemen da senarra. Irten bidera, Then all the virgins woke up. jaiki ziren denak eta beren kriseiluak prestatu zituzten. Orduan, zentzugabeek zentzudunei esan zieten, emaguzue olio pixka bat. Kriseiluak itzaltzera doazkigu eta, zentzudunek erantzun zieten. Ea ez dugun nahikoa denontzat. Hobe duzue badaezpada dendara joan eta erosi. Baina, erostera joanak zirelarik. Senarra iritsi zen. Eta prest zeudenak esteietara sartu ziren berarekin. Eta atea itxi egin zen. And the door was shut. Later the others Iritsi ziren, azkenik, beste neskatxak ere eta dei egin zuten, jauna, jauna. Zabaldu, but he replied, baina jaunak erantzun zien, benetan diotsuet, ez dakit nor zareten. know you. Therefore, Zain egon, beraz, ez baitakizue, ez egunik, ez ordurik. or the hour. Again, Jainkoaren erregetzarekin. Atzerrira irten behar zuen gizonarekin bezala gertatzen da. Bere morroiei dei egin eta ondasunak utzi zizkien. to one he gave 5 Bati 5 talentu. Beste bati 2 eta besteari bat. Bakoitzari bere trebetasunaren arabera. Gero, alde egin zuen. Then he went on his journey. The man who had received the 5 talents 5 talentu hartu zituenak inbertitu egin zituen berehala eta beste 5 irabazi. also the one with 2 talents. Orobat 2 talentu hartu zituenak, inbertitu eta beste 2 irabazi zituen. Talent went off. Bat bakarra hartu zuenak, aldiz, lurrean zuloa egin eta bertan gorde zuen nagusiaren dirua. After a long time, the master of those Handik denbora askora etorri zen nagusia eta morroiei kontuak hartzen hasi zitzaien. the man who had received the 5 Aurreratu zen 5 talentu hartu zituena eta beste 5 aurkeztu zizkion. Esanez, jauna, 5 talentu utzi zenizkidan. Ona beste 5 nik irabaziak. Nagusiak esan zion. Ederki, morroi on eta leiala. Gauza gutxian leial izan zara. Askoren buru ipiniko zaitut. Sartu zeure jaunaren festa ospatzera. Aurreratu zen. Gero, 2 talentuduna eta esan zion. Jauna, 2 talentu utzi zenizkidan. Ona beste 2 nik irabaziak. Nagusiak esan zion. Ederki, morroi on eta leiala. Gauza gutxian leial izan zara. Askoren buru ipiniko zaitut. Sartu zeure jaunaren festa ospatzera. Then the man who had received the 1 Aurreratu zen talentu bakarra hartu zuena eta esan zion. Banekien gizon zorrotza zarena. Erein ez duzun tokian hartzen eta zabaldu ez duzun tokian biltzen duzuna. Beldur nintzen eta zure talentua lurrean ezkutatu nuen. Ona zeure dirua. Here is what belongs to you. his master replied, Nagusiak erantzun zion. Ai morroi gaizto eta alferra. Bazenekien erein ez dudan tokian hartzen dudana eta zabaldu ez dudan tokian biltzen. Beraz, bankuan jarri behar zenuen nire dirua itzultzean bere korrituekin jasonezan. Ken iezaiozue, bada, talentua eta eman 10 dituenari. Izan ere, fruitua dakarrenari eman egingo zaio. Eta gainezka izango du. Fruiturik ez dakarrenari. Ordea, daukan apurra ere kendu egingo zaio. Whoever does not have even what he has will be taken
eta ezertarako gauza ez den morroi hau jaurti kanpora. Ilunpetara, negarra eta hortz karraska izango dira han. When the Son of Man comes, Gizonaren semea, aingeru guztiak lagun dituela, aintzaz beterik etortzean, bere errege aulkian eseriko da. all the nations will be gathered. Herriak oroaren aurrean bilduko dituzte. Ark batzuk besteengandik bereizi egingo ditu. Artzainak ardiak akerretatik bereizten dituen bezala. Eta ardiak bere eskuinean eta akerrak ezkerrean ezarriko ditu. Then the king will say to those Orduan, erregeak eskuinekoei esango die. Zatozte, nire aitaren bedeinkatuok. Hartzazue munduaren sortzetik zuentzat prestatua dagoen erreinua. creation of the world. For I was hungry, Goze bainintzen eta jaten eman zenidaten. gave me something Egarri, to eat. eta edaten eman. Arrotz, eta etxean hartu ninduzuen. Gave me something to drink. I was a stranger and you invited me in. I needed clothes and you clothed me. Biluzik nengoen eta jantzi egin ninduzuen, gaixo eta bisitatu, kartzelan eta ikustera etorri. Visit me. Then the righteous will answer him. Orduan, zintzoek esango diote, jauna, baina noiz aurkitu zintugun goseak eta jaten eman genizun. Edo egarriak eta edaten eman. Noiz aurkitu zintugun arrotz eta etxean hartu edo larrugorri aurkitu eta jantzi. When we see you, Noiz aurkitu zintugun gaixo edo kartzelan eta ikustera joan. the king will reply, Eta erregeak erantzungo die. Benetan diotsuet, nire seniderik txikien hauetako edozein egin zeniotena. "Brothers of mine, Neuri egin zenidaten. you did for me." Then Gero, ezkerrekoei esango die. Alde niregandik urruti. Madarikatuok, deabruarentzat eta haren lagunentzat prestatua dagoen betiko sutara. Depart from me. You are cursed into the eternal fire prepared for the devil and his angels. For I was hungry, Goze bainintzen eta ez zenidaten jaten eman, egarri eta edaten emanez. and I was thirsty, and you gave me nothing to drink. I was a stranger, and you did not Arrotz, invite me eta in. ez ninduzuen etxean hartu. Needed clothes, and you Biluzik, did not eta ez clothe me. ninduzuen jantzi. Gaixo eta kartzelan. Eta ez zineten ikustera etorri. And you did not look after me. they also will answer, "Lord, Orduan, haiek ere esango diote. Jauna, baina noiz aurkitu zintugun goze edo egarri. Arrotz edo larrugorri. Gaixo edo kartzelan. Eta guk lagundu ez. he will reply, Ark erantzungo die. Benetan diotsuet. Txikien hauetako edozein egin ez zeniotena. Neuri ez zenidaten egin. For one of the least of these, you did not do for me." Then they will go away. Eta hauek betiko zigorretara joango dira, zintzoak, berriz, betiko bizitzara. But the righteous to eternal life. When Jesus Jesusek, hitzaldi hauek oro amaitzean, bere ikasleei esan zien. Dakizuenez, etzipazko jaia da eta gizonaren semea etsaien eskuetara eman eta gurutziltzatu egingo dute. then the chief priests and Orduan, apaizburu eta herriko zaharrak Kaifas zeritzan apaiz nagusiaren jauregian bildu ziren. and they plotted to arrest Eta Jesus maltzurkeriaz atxilotzea eta hiltzea erabaki zuten. but not during the feast. Baina hau zioten ez gero jaiegunean herrian iskanbilarik gerta ez dadin.
While Jesus was in Bethany, Jesus Betanian Simon legendunaren etxean zegoela. a woman came to him. Emakume bat etorri zitzaion. Hartzurizko ontzian ukendu baliotsua zekarrela. Eta Jesus mahaian zegoelarik. Burura isuri zion. When the disciples saw Hori ikustean, ikasleek, haserre, honela zioten, zergatik alferrik galdu horrela. This perfume could have been Garesti asko sal zitekeen eta dirua behartzuei eman. and the money given to the poor. aware of this, Jesus Ohartu zen Jesus eta esan zien. Zergatik gogaitarazten duzue emakumea. Egintza ona egindu nirekin. The poor you will always have with Izan ere, behartsuak beti dituzue zuen artean, baina ni ez nauzue betiko zuekin. when she poured this perfume on Ukendu hau nire gorputzean isuriz hilobiratua izateko prestatu nau aurrez. for burial. I tell you the truth. Benetan diotsuet, mundu guztian barrena. Berri hon hau hotz egingo den edonon aipatuko da emakume hau eta beronek egina. In memory of her. Then one of the 12 Orduan, amabietako batek, Judas Iskariote deituak, apaizburuengana joan. and asked, Eta esan zien, zenbat agintzen didazue Jesus zuen eskuetara emateagatik. Zilarrezko 30 txanpon agindu zizkioten. So they counted out for him 30 silver coins. From then on, Judas Ordutik, watched for Jesus haien eskuetara emateko egokiera bila hasi zen Judas. on the first day of the feast, Legamia gabeko ogien jaiko lehen egunean. Ikasleak hurbildu ziren Jesusengana. Galdetuz, non egin behar ditugu Pasko afarirako prestaketak. Hark esan zien, zoazte irira, alakoaren etxera, eta esaiozue, maisuak dio hurbildela bere ordua, eta zuenean ospatu nahi duela Paskoa bere ikasleekin. disciples at your house. So the disciples did. Jesusek agindu bezala egin zuten ikasleek eta Pasko afaria prestatu zuten. When evening, Ilunabarrean, mahaian zegoen Jesus 12 ikasleekin. and while they were eating, he said, Afaltzen ari zirela, Jesusek esan zuen, benetan diotsuet, zuetako batek saldu egingo nau. they were very sad. Haiek, oso goibeldurik, galdezka hasi zitzaizkion banaka, nik ote, jauna. Lord? Jesus replied, Hark erantzun zuen, nirekin plater beretik jaten ari den batek salduko nau. The Son of Man will go. Gizonaren semea badoa. Bai, liburu santuek hartaz dioten bezala. Baina doakabea gizonaren semea salduko duena. Hobezukeen jaio izan ez balitz. Praise the Son of Man. It would be better for him if he had not been born. then Judas, the one who Judasek, betrayed, salduko zuenak,
Galdetu zion. Niote naiz hori. Maisu, Jesusek erantzun zion. Zeuk esan duzu. Jesus answered, Yes, it is you. while they were eating, Afaltzen ari zirela. Ogia hartu zuen Jesusek eta. Bedeinkazioa esan ondoren. Zatitu eta ikasleei eman zien. Esanez, hartzazue eta jan. Hau nire gorputza da. This is my body. then he took Gero, kopa hartu eta, esker oneko otoitza egin ondoren. Eman egin zien, esanez, edan guztiok honetatik. This is my blood of the Hau nire odola baita, jainkoarekiko ituna berrituko duena, bekatuak barkatzeko guztien alde isuria. I tell you, I will not drink Egia of this esan, wine hemendik aurrera ez dut gehiago ardorik edango. my Father's Neure aitaren erreinuan zuekin ardo berria edan arte. when they had sung a hymn. Gorazarreak kantatu ondoren oliamendira abiatu ziren. Then Jesus told them, Jesusek esan zien, zuek guztiok niregan duzuen sinesmenak utz egingo du gaur gauean. Honela baitago idatzia liburu santuetan. Joko dut hartzaina eta ardiak sakabanatu egingo dira. Baina piztu ondoren aurretik joango natzaizue Galileara. Pedrok esan zion, zureganako beste guztien sinesmenak utz egiten badu ere, nireak inola ere ez. I tell you the truth. Jesusek erantzun, benetan diotsut, gaur gauean, oilarrak jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. You will disown me 3 times. but Peter declared, Pedrok esan zion, zurekin hil behar badut ere. Ez zaitut inola ere ukatuko. Eta gauza bera zioten ikasle guztiek. and all the other disciples said the same. Then Jesus went with his Jesus bere ikasleekin Getsemani zeritzan landa batera iritsi zen. Eta esan zien, zaudete hemen, ni hara otoitz egitera noan bitartean. he took Peter and the two Pedro eta Zebedeoren 2 semeak eraman zituen berekin. to be Tristura eta larria sentitzen hasi zen. Then he said to them, Eta esan zien, hiltzeko zorian nago tristuraz. Gelditu hemen eta zaudete erne nirekin batera. Stay here and keep watch with me.
Eta aurrera gogoanik, auspez erori zen eta otoitz egin zuen. Esanez, ene aita, ahal bada, urrun ezazu niregandik edari samin hau. Hala ere, egin bedizuk nahi bezala. Ez nik nahi bezala. My father. If it is possible, may this cup be taken from me. Yet not as I will, but as you will. Then he returned to his Ikasleengan eta lotan aurkitu zituen. Pedrori esan zion, beraz, ordubete ere ezin izan zarete nirekin erne egon. Peter. Watch and pray so that you Zaudete erne eta egizue otoitz. Tentaldian ez erortzeko. Gogoz kartsu izan arren. Aula baita gizakia. spirit is willing, but the body is weak. He went away a second time. Bigarren aldiz aldendu eta otoitz egin zuen. Esanez, ene aita, edari samin hau derrigorrez edan behar badut. Egin bedi zure naia. My father. If it is not possible for this cup to be taken away unless I drink it, may your will be done. When he came back, he Eta berriro itzulirik lo aurkitu zituen begiak astun baitzituzten. so he left them. Haiek utzirik, berriz ere aldendu eta hirugarren aldiz otoitz egin zuen. Lehengo hitzak berriro esanez. Then he returned to the disciples. Ondoren, and said to them, ikasleengan joan eta esan zien. Eginlo eta hartu atseden. Ara, gainean da ordua, gizonaren semea bekatarien eskuetara emana izateko. Look, the hour is near. And the Son of Man is betrayed into the hands of sinners. Rise. Jaiki, goazen hemen da salduko nauena. Here comes my betrayer. While he was still speaking, Jesus hizketan ari zela. Han azaldu zen Judas. Amabietako bat. Gizon multzo handi bat zetorren arekin. Ezpata eta makilak eskuetan. Apaizburu eta herriko zaharrek bidalirik. the people. Now the betrayer had Saltzaileak seinale hau jarria zien nik musu emango diodana horixe da atxilot ezazue. Kiss is the man. Arrest him.
going at once to Berehala, Jesusengana hurbildu eta esan zion, agur, maisu, eta musu eman zion. and kissed him. Jesus replied, Jesusek esan zion, adiskide, egizu egitekoa. Orduan, besteek, Jesusengana hurbildurik, heldu eta atxilotu egin zuten. Then the men stepped forward. Jesusekin zeudenetako batek ezpata atera, morroia jo eta belarria moztu zion. For his sword, drew it out, and struck the servant of the high priest, cutting off his ear. Jesusek esan zion, itzuli ezpata hori bere tokira, zeren ezpata zari dena ezpata zilko baita. Die by the sword. Do you think I cannot call Hala uste alduzu ezin diodala aitari dei egin. 12 aingeru talde eta gehiago jarriko lizkidake berehala ondoan. But how then would the scriptures be? Baina nola beteko lirateke, orduan, liburu santuak, honela gertatu behar duela baitiote. At that time, Jesus Une said hartan, to the crowd, Jesusek jendeari esan zion, ezpataz eta makilaz etorri zarete. Lapur baten bila bezala. Ni harrapatzera. Egunero esertzen nintzen tenpluan irakasten. Eta ez ninduzuen atxilotu. Baina hau guztia profetek idatzia bete dadin gertatu da. Orduan, ikasle guztiek Jesus utzi eta ihes egin zuten. Then all the disciples deserted him and fled. Those who had arrested Jesus Jesus atxilotu zutenek Kaifas apaiz nagusiaren etxera eraman zuten. Han bilduak baitziren lege maisu eta herriko zaharrak. Pedro, Jesusi urrutitik jarraituz. Apaiz nagusiaren jauregiraino joan eta. Barrura sarturik. Morroiekin eseri zen. Ura guztia zertan amaitzen zen ikusteko. with the guards to see the outcome. The chief priests Apaizburuak eta biltzar nagusi osoa Jesusen kontra gezurrezko lekukotasun bila zebiltzan. Heriotzara kondenatzeko. find any. Baina ez zuten aurkitu gezurrezko lekuko asko azaldu arren. Azkenean, bi azaldu ziren. Esanez, honek esana du, jainkoaren santutegia desegin dezaket eta 3 egunetan berreraiki. Then the high priest stood Orduan, apaiz nagusiak zutitu eta galdetu zion. Ez aldiezu Deus erantzun behar zure kontra ateratzen dituztenei. but Jesus remained Baina Jesus isilik. Apaiz nagusiak esan zion. Jainko biziarengatik eskatzen dizut. Ezaguzu zinez zu alzaren Mesias. Jainkoaren semea. Tell us if you are the Christ, the Son of God. Yes, it is. Jesusek erantzun. Zeuk esan duzu, eta gehiago diotsuet. Oraindanik gizonaren semea algustidunaren eskuinean eserita eta zeruko odei gainean etortzen. Ikusiko duzue. Clouds of heaven. Then the high priest tore his Orduan, clothes and said, apaiz nagusiak bere jantziak urratu zituen eta esan. Biraoa esan du, ba ote dugu lekuko beharrik. Zeuek entzun duzue biraoa. Witnesses, look, now you have heard the blasphemy. What do you think? Zer deritzozue, haiek erantzun heriotza merezi du. Then they spit in his Orduan, face and aurpegira listua bota eta ukabilkadak eman zizkioten. Beste batzuek masailekoak ematen zizkioten. others slapped him
Esanez, asma ezak, Mesias, nork jo hau. Now Peter was sitting out Pedro kanpoan eseria zegoen. Patioan, neskame batek ondoratu eta esan zion. Iere Jesus Galilearrarekin bizi hintzen. but he denied it. Baina ark guztien aurrean ukatu zuen ez zekinat zertaz ari aizen. He said, Then he went out to the gate. Ate ondora irten zen, eta beste neskame batek ikusi eta han zeudenei esan zien. Jesus Nazaretarrarekin ibilia da hau. Pedrok berriro ukatu zuen, zin eginez ez dut ezagutzen gizon hori. After a little while, those Geroxeago, han zeudenek, hurbildurik, Pedrori esan zioten, bai, iere horietakoa haiz. Noski, hizkeran ezagunduk. Orduan, Pedro birauka eta maldizioka hasi zen. Ez dut ezagutzen gizon hori. Une hartan oilarrak jo zuen. immediately Gogoratu zitzaion Pedrori Jesusek esana. Oilarrak jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. Eta, kanpora irtenik, negarrari eman zion saminki. you will disown me 3 times. And he went outside and wept bitterly. Early in the morning, Eguna argitu zuenean, apaizburu eta herriko zahar guztiek bildu eta Jesusen kontrako erabakia hartu zuten. Heriotzara kondenatzeko. Gero, lotuta eraman zuten eta Pilato gobernariaren eskuetara eman. when Judas Judas saltzaileak. Jesus kondenatua zutela ikustean. Damu izan zuen eta zilarrezko 30 txanponak apaizburu eta herriko zaharrei itzuli zizkien. and the elders, I have sinned. Esanez, oker egin dut errugabea heriotzara emanez. Baina haiek erantzun zioten. Eta guri zer, hor konpon. Innocent blood. What is that to us? they replied. That's your responsibility. So Judas Orduan, dirua tenpluan jaurtirik alde egin eta bere burua urkatu zuen. then he went away and hanged himself. The chief priests Apaizburuek dirua jaso eta esan zuten. it is against Ez da zilegi diru hau tenpluko dirutegira botatzea. Odoletan zikindua baita. so they decided to use the money Eta elkarren artean erabaki ondoren. Eltzegilaren soroa erosi zuten diruarekin. Kanpotarren hilerri izan zedin. Horregatik, gaur egun ere, odol soro, deitzen zaio tokiari. and what was spoken by Jesus Honela bete zen Jeremias profetak esana. Eta hartu zituzten zilarrezko 30 txanponak. Hori izan zen Israeldarrek ezarri zioten salneurria. and they used them to Eta eltzegilearen soroa erosteko erabili zituzten jaunak agindu zidan bezala. Meanwhile, Jesus Jesus gobernariaren aurrean aurkeztu zuten. Gobernariak galdetu zion. Are you
zu al zara juduen erregea. Jesusek erantzun zion, zeuk diozu, Yes, it is as you say. Jesus replied, when he was accused by the apaizburuek eta zaharrek salaketa asko egiten zuten haren aurka, baina hark ez zuen ezer erantzuten. asked him, Pilatok esan zion ez alduzu entzuten zenbat gauza ateratzen duten zure kontra. Eta ez baitzion salakuntza bati ere erantzunik eman erabat harriturik gelditu zen gobernaria. now it was the governor's custom Pasko jaiero preso bat askatu ohi zuen gobernariak herriak nahi zuena. at that time they had Bazen orduan preso sonatu bat, Barrabas zeritzana. so when the crowd had gathered Beraz, jendea bildu zenean. Pilatok galdetu zien. Zein nahi duzue askatzea? Barrabas ala Jesus, Mesias delakoa. Or Jesus, who is called Christ. for he knew it was out of envy Ongi baitzekien bekaizkeria zemana ziotela Jesus. while Pilate was sitting on the Epaimahaian eseria zegoela. Emazteak mandatu hau bidali zion. Ez zaitezela errugabe horrekin zar. Asko sufritu dut bart ametsetan hori dela eta. Suffered a great deal today in a dream because of him. but the chief priests and the Baina apaizburuek eta zaharrek jendea berotu zuten Barrabasen askatasuna eta Jesusen eriotza eska. Zitzan, Which of the two? gobernariak berriro galdetu zien bietako zein nahi duzue askatzea. Barrabas erantzun zuten. they answered, What shall I do then? Pilatok esan zien, eta zer egin behar dut Jesusekin. Mesias delakoarekin. Denek erantzun zuten. Gurutzean josi. Eta hark, zer oker egin du, bada. Haiek, are eta oihu handiagoz, gurutzean josi. shouted all the louder. When Pilate saw that Guztia alferrik zela eta, gainera, iskanbila sortzera zioala ikusirik. Pilatok ura hartu eta eskuak garbitu zituen jendearen aurrean. Esanez, ez naiz gizon honen eriotzaren erantzule. Am Zeuek ikusi, of this man's blood. he said, It is your responsibility. all the people answered, herri osoak erantzun zuen, gu eta gure ondorengoak egiten gara horren eriotzaren erantzule. then he released Orduan, Barabbas. Barrabas askatu zien eta Jesus. Zigorkarazi ondoren, haien eskuetara eman zuen. Gurutziltza zezaten. Jesus flogged and handed him over to be crucified. Then the governor's soldiers Gobernariaren soldaduek Jesus jauregira eraman zuten eta gudari taldeko denak bildu zituztenaren. stripped him Inguruan, soinekoak erantzi zizkioten eta purpurazko kapa batez jantzi zuten. Arantzaz egindako koroa ezarri zioten buruan eta kanabera eskuan. Eta, aurrean belaunik aturik. Iseka egin zioten esanez. Agur, juduen erregea. they said. They spit on him. Listua botatzen zioten eta, kanabera kendurik, buruan jotzen zuten. They had mocked him. Nahiko iseka egin ondoren. Kapa erantzi eta bere soinekoak jarri zizkioten. Gero, gurutzean josteko eraman zuten. As they were going out, Ateratzean, zireneko gizon bat aurkitu zuten. Simon zeritzana, eta Jesusen gurutzea eramatera behartu zuten. to a place called Golgota izeneko tokira iritsi zirenean, Golgotak, gurezur, esan nahi du.
Behazunez naziriko ardoa eman zioten edatera. Jesusek dastatu bai, baina ez zuen edan nahi izan. Gurutzean josi ondoren, soldaduek Jesusen jantziak banatu egin zituzten zotz eginez. Eta han gelditu ziren, eserita, zaintzen. Buruaren gainaldean kondenaren arrazoia ipini zuten idatzita, hau Jesus da, juduen erregea. Bi lapur gurutziltzatu zituzten Jesusekin batera, bata eskuinean eta bestea ezkerrean. Handik igarotzen zirenek irain egiten zioten Jesusi buruari eragin. Eta esan ez, santutegia desegin eta 3 egunetan eraikitzen omenduan horrek. Jainkoaren semea baldin baiz, salba ezak eure burua. Gaitzadi gurutzetik. Era berean, apaizburu, lege maisu eta zaharrek ere irri egiten zioten, esanez. Besteak salbatu ditik, eta bere burua ezin. Israelgo errege omenduk hori. Gaitz dadia orain gurutzetik, eta sinetxiko diagu berarengan. Jainkoarengan jarriadik uste ona. Libra dezala orain. Maite baldin badu. Ez zuen, bada, esaten jainkoaren semea zela. Orobat, berarekin gurutzean josiak zeuden lapurrek ere irain egiten zioten. Eguerditik 3 arte ilundu egin zuen lurbira osoan. 3 inguruan, Jesusek oihu handiz esan zuen. Eli, Eli, lema sabaktani. Hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, bertan zeuden batzuek esan zuten Eliasi deika ari da. Eta berehala, haietako batek, lasterka belaki bat hartzera joan. Ozpinetan bustieta, kanabera bati muturrean erantziz. Edatera eman zion. Besteek, ordea, zioten egon ea datorkion Elias salbatzera. Baina Jesusek, berriro deiadar handia eginez, azken arnasa eman zuen. Eta horra, santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Goitik beraino, lurrikara izan zen eta arkaitzak zartatu egin ziren. Hilobiak zabaldu eta hilik zeuden santu asko piztu egin ziren. Hilobietatik irten eta, Jesus piztu ondoren,
Hiri santuan sartu ziren eta jende askori agertu zitzaizkion. Lurrikara eta gertakari guztiok ikustean. Erromatar ehuntariak eta harekin Jesus zaintzen zeuden besteek. Beldurrak jota. Esan zuten, zinez, Jainkoaren semea zen hau. Bazirenan emakume asko ere. Urrutitik begira, Jesusi jarraituz Galileatik etorriak ziren. Beraren zerbitzari. Haien artean, Magdalako Maria, Santiago eta Joseren ama Maria eta Zebedeoren semeen ama. Ilunabarrean, Jose zeritzan Arimateako gizon aberats bat etorri zen, Jesusen ikaslea. Pilatogana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Pilatok emateko agindu zuen. Josek, gorpua harturik, izara garbi batean bildu zuen. Eta haitzean zulaturiko hilobi berri batean ezarri. Gero, harri handi bat irauliz. Hilobiko sarrera itxi eta joan egin zen. Magdalako Maria eta beste Maria hilobi aurrean eserita zeuden. Biharamuna larun bata zen. Apaizburuak eta fariseoak Pilatogana bildu ziren elkarrekin. Eta esan zioten, jauna, gogoratu dugu engainatzaile horrek. Artean bizi zelarik. Esan zuela, 3 egunen buruan piztu egingo naiz. Agindu ezazu, bada, 3. eguna arte hilobia zaintzeko. Ez dadila gerta. Haren ikasleak gorpua eraman eta gero, hildakoen artetik piztu da, herriari esanez etortzea. Azken engainu hau lehenengoa baino okerragoa izango litzateke. Pilatok erantzun zien, badituzue zuen guardiak. Zoazte eta zaindu dakizuen modura. Joan ziren, bada, eta hilobia segurtatu zuten, harria zigilatuz eta guardia ipiniz. Larun bata igaro eta asteko lehen eguna argitzean. Magdalako Maria eta beste Maria hilobia ikustera joan ziren. Bat batean, lurrikara gogorra gertatu zen. Jaunaren aingerua jaitsi zen zerutik eta, hurbildurik, harria biratu zuen eta gainean eseri. Tximista zirudien eta haren jantzia elurra bezain zuria zen. Ura ikustean, beldurrez dar eta hilda bezala gelditu ziren zaintzailea. Baina aingerua emakumei mintzatu zitzaien. Esanez, zuek ez beldurtu. Badakit Jesus gurutziltzatuaren bila zabiltzatela. Ez dago hemen, piztua baita, esan zuen bezala. Zatozte eta ikusi ezarria egon zeneko tokia. Gero, zoazte bizkor ikasleei esatera. Hildakoen artetik piztua da eta zuen aurretik joango da Galileara. Han ikusiko duzue. Hau da esan behar nizuena. Hilobitik harin alde egin eta ikaraz eta pozik ikasleei berri ematera joan ziren lasterka. Hartan, Jesus atera zitzaien bidera eta agurtu egin zituen. Emakumeek, ondoraturik, oinak besarkatu zizkioten eta agurtu egin zuten. Jesusek esan zien, ez beldurtu,
Zoazte eta esan nire senideei Galileara joateko. Han ikusiko naute. Go and tell my brothers to go to Galilee. There they will see me. While the women were on their way, Emakumeak joan ondoren. Guardiako batzuk hirira etorri ziren gertaturiko guztiaren berri apaizburuei ematera. when the chief priests had Apaizburuek, zaharrekin bildu eta soldaduei dirutza on bat emateko erabakia hartu zuten. Honela aginduz, esan ezazue, haren ikasleek gauez etorri eta zuek lo zeundetelarik gorpua eraman dutela. Gobernariaren belarrietara ezer iristen bada. Geu konponduko gara harekin eta arriskutik aterako zaituztegu. so the soldiers Soldaduek dirua hartu eta esan bezala egin zuten. Eta halaxe zabaldu da juduen artean kontu hori gaur arte. to this very day. Then the 11 ikasleak Galileara joan ziren, Jesusek esandako mendira. had told them to go. When they saw him, Ikusi zutenean, gurtu egin zuten, batzuk, ordea, zalantzan zeuden. Jesus, hurbildurik, honela mintzatu zitzaien, almen osoa eman dit jainkoak zerulurretan. Therefore go and make Zoazte, disciples of all bada, nations. eta egin herri guztiak nire ikasle. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean bataiatuz. And of the Son, and of the Holy Spirit. And teaching them to obey everything. Eta nik agindu dizuedan guztia betetzen irakatziz. Eta ni zuekin izango nauzue egunero munduaren azkena arte.